prestatzea lago baita ere, bere ezagutza hori, konpartitzen, egin egin. Hauxe, zuri Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko ikastolari eta batez be hau dan antolatzen dozuenei. Eta, bueno, beste barik hasiko naz, diapositiba asko dire, gehiegi. Eta orduan, bueno, bestetan egiten dodan moduan, oso bizkor, ibiliko naz, diapositibak pasetan, baina zeo zer interesatzen baiatzue bereziki, esan, astirogo azaltzeko, gehiago sakontzeko edo dana dala, edo bestela amaieran galderak egin eta galderak aukera bat izango dira bebai apurba gehiago sakontzeko. Bale? Venga, koazen orduan. Bueno, munduan bide gurutzean. Eta lehen ulertzen hasteko nun gagozen eta zer gertatzen nahi den azken urteotan, nik uste kontzeptu hau funtsezkoa da. Elite korporatiboa mehatxupean. Bueno, alde batetik ulertu behar dugu, elite korporatibo zer dire? Korporazio handiek, korporazio enpresa oso handien atzean dagoen elite hori, neurre handi baten, Europa eta Estatu Batuak kontrolatzen dituena. Nahi badozue, Europan eta Estatu Batuen politikan influentzia handia duena. Bueno, elite korporatibo hori, influentzia hori eukidau, betidanik nahi badozue, edo oin urte askotatik, baina azken urteotan mehatxupean sentitzen hasi da. Eta zergatik? 3 faktore hauengatik. Alde batetik, elite horrek kontrolatu du mundua, batez be, azken Sovietar Batasunea desagertuz zanetik, elite korporatibo horrek mundua kontrolatu da, neurri handi baten, hegemonikoa izan da munduan, eta batean hasi dira gero eta gehiago sentitzen kontrol hori gero eta zailago dela. Zergatik, batez be, Errusia eta Txinagatik. Potentzia autonomo moduan hasi ziren ikusten, eta potentzia horiek arrazoi diferentengatik, gero ikusiko dugu, arrazoi ekonomikoak, kasu batzutan, politikoak, militarrak, arrazoi diferentengatik, gero eta pisua handia hasi ziren hartzen, eta beraz hori izan zen gure elite korporatiboarentzat lehenengo mehatxua. Bigarren mehatxua, eta funtsezkoa bai, eredu ekonomiko neoliberalaren porrot. Zer da eredu ekonomiko neoliberala? Neoliberalitza ez jatazko gustatzen nolabiteko kutsu negatibo dekolako beraz. Normalean kritika moduan erabiltzen dalako, baina da modu bat deskribitzeko gure ekonomiaren atzean, gure eredu ekonomikoaren atzean egondan eredua azken 50 urtetik ona. Hau da, krisia, gerra ekonomiko, mundu gerraren ostian, 20-30 urtez, eredu ekonomiko sozial bat jarri zan martzan, hori amaitu zan 70etan, petrolioaren krisiarekin, eta orduan hasi zan, bai Europan eta bai Estatu Batuetan, neoliberalismoaren bitartez, modu diferenteetan herrialde batzuetan eta bestetan, baina orain ondino indarrean dagoen eredu ekonomiko hori. Neoliberalismoak porrot egiten hasi da, neoliberalismoaren eredu moduan hasi da agortzen, eta hori ja ez da bakarrik oin gutxi arte kritikoen hitzak zirenak. Azkenotan ja multinazionalak berak eta elite korporatibo horik berak hasi da esaten eredu agortuta dagola eta eredu berri bat jarri behar da martxan. Beraz, hori da bigarren mehatxua, eredu ekonomikoaren agorpena. Eta hirugarren mehatxua internet. Interneten bitartez, gero eta herritar gehiago kontrol ideologikotik kanpo geratu dalako. Elite hori egonda hainbat urtetan, batez be, 80etan, gero eta gehiago eta gero eta hobeto kontrolatzen betiko edabideak, batez be, prentsa, telebista eta bar, baina gero eta zailago egiten zitzaion kontrolatzea internet. Gero ikusiko dugu horren aurrean zeintzuk izan diren reakzioak, baina ezkenian hiru arrazoioengatik gure elite korporatiboa mehatxupean sentitu da. Mehatxu hoien aurrean zeintzuk izan ziren elite horren estrategiak. Errusia eta Txina indarra autonomo gisa. Hor ikusten ditugu, Estatu Batuetan, ja oin 25 urte onartu ziren dokumentu batzuetan, penak hori da, proiektu mende berrirako proiektua, Estatu Batuetan onartu zana, hor esaten da, urrengo mende amerikarra izaten jarraitzen duela, ditugun mehatxuak batez be Errusia eta Txina dira.
hori 25 urte. Eta orduan, zer egin behar dugu horreri aurre egiteko? Hor estrategia geopolitiko bat definitzen da, estrategia horren arabera, Estatu Batuak egin behar duena da herrialde islamiar autonomoak eta aurreratuenak bebai erasotu eta suntzitu. Eta horra aipatzen ziren, konkretuki, Irak, Siria, Libia, Sudan eta Iran. Bueno, zer gertatu zen, hortik aurrera estrategia hori hasi zen martxan jartzen, eta horren ondorioz, hainbat ekimen arrakastatxo izan zirenak, Afganistan, Irak, Libia eta Siria, nolabait ondatuta geratu ziren, eraso horien ondorioz, baina azkenian estrategia horrek porrot egin zuen, batez be azken urteetan, eta hori importantea da, badago momentu kritiko bat estrategia horrek porrot egiteko, 2015ean, batez be, Errusiaren interbentzioagatik Sirian. Eta hori izan zen, Errusia eta OTAN-en arteko edo NATO-ren arteko talkaren jatorri zuzen bat. Errusiak nolabait apurtu zuen NATO-ren estrategia Sirian eduki zuen interbentzio horren bitartez. Bueno, eredu ekonomikoa agortzen ari izala. Bueno, zer egin dugu, zer egin dago elite korporatiboak horren aurrean, alde batetik moneta edapena. Moneta edapena zer da, azkenean diru gehiago egitea. Hori da, batez behin mendebaldean, mundu osoan baina, batez behin mendebaldean etengabe erabiltzen ari gen tresna bat edozein arazo ekonomiko hori aurre egiteko. Hori posible da, oin, gero azalduko dugu apur bat gehiago, oin 50 urte inguru, 1971an, Nixonen garaian, Estatu Batuetan hartzen da funtsezko erabaki bat, alde batetik hori izan zen neoliberalismoaren abiapuntua. Baina apurtzuk zen orduan dolarra eta urrearen arteko harremana. Ordura arte, bitxia egiten zaigu, baina ordura arte, moneta guztiak modu baten edo bestean lotuta zeuden urrearen balioarekin. Eta horrek egonkortzen zuen nolabait monetaren balioa. Eta orduan, konpromiso horren bitartez, gobernuek edo banku zentralek ez eukien aukerarik egiteko eurek nahi zutena diruarekin. Hortik aurrera, harreman hori apurtzen da, eta hortik aurrera zer gertatzen da, etengabe, sartu ginen, etengabeko sorpetze dinamika batean, gero eta sor gehiago sortzen, eta sorpetze horren bitartez mantendu dugu bizirik, nolabait gero eta gehiago agortzen ari zan ekonomia bat. Baina azkenean hori izan da funtsezko tresna bat, eta azkenean edabidetan etengabe entzuten dozue, arazo ekonomiko berri bat daukogun bakoitzean, baina banko zentrala segituan etorriko da zeo zer egiten. Zeo zer hori izen da, diru gehiago imprimitzea. Hori posible da, horrezegatik, nolabait gure monetak, konfidantzazko monetak direlako. Baina ez da betiko kontua, baizik eta oin 50 urte martxan jarri zen sistema berria. Hori, moneta edapena izan da funtsezko tresna bat eredu ekonomikoaren agorpenari aurre egiteko. Eta gero, eredu neoliberalaren betiko tresnak. Gastuak murrizketa, sindikatoi aurre egitea, soldatak egonkortzea edo murriztea, etc. Horren ondorioz, sistemaren leherketa atzeratu da. Baina sakoneko arazoak gero eta handiagoak dira. Zeintzuk dira sakoneko arazoak, alde batetik, aipatu duguna, zorra. Gero eta sorpetzea handiagoan gagoz murgilduta. Beste arazo batzuk dagoz. Europan eta Estatu Batuetan demografiarekin lotuta, eta arazo struktural horiek gero eta sakonagoak bihurtu dira, sistema azkenian berri horretan jarraitzen duelako. Eta gero, interneten mehatxuarekin zer egin da? Alde batetik, sare sozial korporatiboak sortu ziren. Sare sozial korporatibo zergatik, azkenian inteligentzia zerbitzuetatik batez be, baita ere korporazio handietatik, martxan jarri ziren sare sozialak. Sare sozialak, YouTube, Facebook, Twitter, eta bar. Eta horren helburua zen, batez be internet kontrolatzen hastia. Hori izan zen lehenengo urratsa. Bigarrena izan da, lortu dugunean sare sozial horiek mundu osora zabaltzea, 100 milioi lagunek bertan parte hartzea, bigarren urratsa, oin urte gutxi hasi direna, izan da zensura. Sare sozial horietan hasi da gero eta gehiago zentsuratzen.
Nolabait, egokiak ez diren, egokitzat hartzen ez diren iritziak. Bale? Bueno, eta bestaletik ideologien bateratze bat gertatu da. Hau da, teorian, Daviden arabera jarraitzen dugu eskerra, eskuina eta zentroen arteko etengabeko burrukan, baina praktikan gertatzen da. Aukera guzti horiek praktikan neoliberalismoaren esparruan kokatu direla. Arlo sozioekonomikoan ezberdintasun gutxirekin, bilatzen dira arrazoi bat edo beste bat euren artean borrukan jarraitzeko, baina praktikan opzio politiko guztiak bildu dira neoliberalismoaren esparru nahi baduzue zabal batean. Bueno. Lehenengo puntuarekin, Errusia eta Txina indar burujabe eta gainerakorrak edo emergenteak nahi baduzue. Bueno, alde batetik daukagu ekonomia. Ekonomia, badakizue, gero eta gehiago ekialderuntz hasi dala mugitzen. Ekialdearen pisua munduko ekonomian gero eta handiagoa dala. Bueno, hemen hartu behar dugu kontutan, hori ez dala bakarrik ekialdearen ekimenen ondorioa. Txinak adibidez, edo Asia oroar, gero eta pisu handiago badeko ekonomian, ez da bakarrik eurek egiten da benagatik, dabe bai guk egiten dugunagatik. Horda, eurek egin dabezen gauza batzuk oso ondo, eta guk beste batzuk oso txartu. Eta horrezatik, eurek gero eta pisu handiago daukie, eta guk gero eta pisu gutxiago. Hori oso importantea da kontutan hartzea, bai, baloratzeko hemendik aurrera zer egin behar duguna. Zekao, eurei bakarrik begiratzen badaitxegu, ondorioa izan leike, eta batzuentzat da, zer egin behar dugu Txina gero eta indarra handiago badeko? Txina erasotu, Txina zigortu, merkataritza burruketan edo merkataritza garretan sartu, eta barrez. Eta zergatik ez dugu pentsetan guk zer egiten ari garen txarto gauzak beste modu baten egiteko. Ikusiko dugunez, ez da hor prozeso horretan gauza biak egon dira hor. Eurek gauza asko eginda bezondo, eta guk beste gauza asko txartu. Venga. Importantea da hori dan aztertzeko, gehienetan, gure Davidetan, geopolitikako kontuak edo nazioarteko ekonomian kontuak aztertzen direla herrien edo herrialdeen arteko burruka moduan. Eta askotan ez dira. Batzutan herrien arteko talkak dagoz, baina askotan herri barruko interes taldeak dira erabakiak hartzen dituztenak. Eta erabakiak ez dira hartzen herrialdeen alde, herrien alde, hartzen dira interes talde horien alde. Eta hori funtsezkoa da ulertzeko munduan gertatzen diren hainbat gauza. Bueno, adibidez, Txinan azken berrogeta urte gertatutako garapen ikaragarri hori oso lotuta dago Mendebaldean hartutako erabaki batzuk. Konkretuki 70etan, justo petrolearen krisiarekin, gogoratu, 70etan dolar eta urriaren arteko harreman hori apurtzen da, krisi oso sakon batean murgiluta gagoz Mendebaldean, hainbat erabaki hartzen dire, neoliberalismoa martxan jartzen da, eta erabaki horietako bat izan zen Txinarekin hitzarmen estrategiko bat egitea. Orduan, korporazio handiek, estatu batuen gobernuaren bitartez, akordio batera llegatzen dira orduko Txinarekin, eta akordio horren arabera, multinazionalak hasiko dira inbertitzen Txinan, eta Txina hasiko da bere ekonomia zabaltzen, irekitzen merkatu libreari eta bar. Bueno, kompromiso horren bitartez, Txinaren helburua zen industrializazioa, eta oso ondo lortu dabe, eta multinazionalen helburua zein zen, alde batetik merkatu berriak lortzea, eta lan kostu txikiagoak. Bale? Bueno. Baina ikusten dugu, azkenian korporazio handiak dagozala, bueno, hemen zati bat ez da oso ondo ikusten, baina ez da zerretatzen, dagozala Mendebaldearen gainbera, eta baita ere, Errusiaren ondamenaren atzean. Zertaz hitz egiten ari gara. Mendebaldearen gainberaren atzean, korporazio handien interesak egon dira. Hori ikusiko dugu gero neoliberalismoan zer gertatu da. Baina Errusian zer gertatu zen. Errusian, badakizue, Sobietar Batasuna jauzi zala 80 inguruan, baina hortik aurrera,
ez bakarrik gizartea eta ekonomia ondatu inzan, eta 10 urte segon zirean nolabait jausten, ez? Garatu barik jausten, industria iaia desagertu zan, eta barrez. Eta hori izan zen, zergatik, azkenean Errusiaren boterea geratu zalako multinazionalen eskuetan. Gure multinazionalen eskuetan, azkenean bardintzoak dira. Bertako oligarka direlakoak eta gureak bardintzoak direlako. Guztik harremanetan dago zalako. Bai? Bueno. Eta orduan zer gertatu zen, eta hori oraingo Errusia ulertzeko oso importantea da. 2000 urtean, benetako nolabaiteko iraultza gertatzen da Errusian. Eta hori da Putinen, batzuk esaten da Putinen iraultza, ez da? Claro, Putinek zer egiten dau? Korporazio horien aurkako iraultza bat. Vale. Eta hortik sortzen dira, nolabaiteko gorrotoak, oraingo Errusia eta mendebaldeko elite korporatiboaren artean. Bueno, hemen ikusten dozue, adibide moduan, beste batzuk dagoz, ez? Baina ez, banku gintzan, zer gertatu zen? Bueno, hemen dekozue, Sovietar Batasunaren garaian, bankuen 100% publikoa zirela. Orduan, badator, Sovietar Batasuna jausten da, eta sartzen dira mendebaldeko elite korporatibak, hasten da privatizazio prozesu orokor bat, ez bakarrik banku gintzan, baina hau da adibide bat, ez? Eta banko publikoan pisu hasten da beruntza. Etengabe, noiz arte, 2000 urtera arte. Orduako Putinen iraultza, eta orduan hasten da banka publikoak gerota pisu handiago hartzen. Baina antzeko zer gertatu zen energia, enpresa handietan, eta bar. Ulertzeko, Rusiari buruz hitz egiten dugunean, 3 fase oso ezberdinak ezberdindu behar direla. Sovietar Batasuna, 80etan gertatu zena, eta gero 2000 urtetik aurrera gertatu dana. Bueno, zer gertatu da Txinan? Neurri batean, antzeko prozesu baten, oso egoera diferenteak izan dire, baina antzeko prozesu batek gertatu da bertan. Txina hemen esaten dugu, gero eta urrunago korporazio handien interesetatik. Gogoratu, oraingo Txinaren abiapuntuan gure korporazioekiko hitzarmen bat dagola. Zer gertatu da, Txinan etengabeko elkarlana egon da multinazionalak eta alderdi komunistaren artean, Xi Jinping agintera heldu arte. Xi Jinping da oraingo burua, ez da? Xi Jinping agintera heldu eta hasten da alde batetik ustelkeriaren aurkako kanpaina bat, eta bestetik multinazionalen edo enpresa handiek, ez bakarrik multinazionalek, eta enpresa txinatar handien aurkako kanpaina bat. Bueno, aurkako edo euren jarduera nolabait arautzeko eta mugatzeko kanpaina bat. Helburu argi batekin. Argi geratu behar da, Txinan gobernua dagola enpresa handien gainetik. Eta ez alderantziz. Esaten zuten, ez dugu gure, hemen gertatzea, mendebaldean gertatzen dana. Enpresa handia dagozala gobernuen gainetik. Eta orduan, horrela, prozesu horren ondorioz, ikusten dugu nola Txina eta Errusiaren interes estrategikoak gerota hurbilago sentitzen direla. Horrek ikusten dabe, prinsipioz euren etzai moduan elite korporatibo hori agintean dago mendebaldean, eta bai Txina eta bai Errusia modu diferentetan, elite korporatibo horren aurka mugitu gara. Hori da, eurek ikusten dabeen moduan. Bueno, hau da, esan duguna, ez da? Nolaiteko orain ikusten gauzatzen ari dan gatazka geopolitiko hori, horrela kokatu da, gero eta gehiago. Alde batetik, korporazio handien kontrolpean, komilen artean, hori da, herrialde emergentetan, Errusian eta Txinan gauzak ikusten dire moduan. Korporazio handien kontrolpean dauden Estatu Batuak eta Europa. Eta bestaldean, korporazio handien kontroletik kanpo dauden Errusia eta Txina. Eta askotan esaten dugu, gobernu autoritarioak direla, eta ez dakiz zer, baina eurek esaten dabe hori azterketa politiko izango litzake. Baina horrela hobe ulertzen da bi bloken arteko etzaitasun hori. Bueno,
Eta horrela sortu da gero eta gehiago herrialde emergenten bloke hori, herrialde gainerakorrak, Shangairen erakundea, gero komentatuko dugu horren inguruan, neurri handi batean mendebaldeko multinazionalen menpekotasunetik ihes egin nahi duten herrialdeak biltzen direnak. Bueno. Bigarren mehatxua nahi baduzue, neoliberalismoaren agorpena, ez da? Neoliberalismoa eta globalizazioa. Bueno, zer gertatu da 50 urte hauetan. Prezioz badekigu aurrerapen teknologikoa egon dala, baina bitzia bada ere urte guzti hauetan, hainbat alegin egin da soldatak murrizteko, gastu soziala murrizteko, sindikatuak kontrolatzeko, eta bar, eta hor guztiaren helburua teorian zan ekonomia hobeto joatia. Eta hori ez da lortu. Horrezatik, gero eta gehiago esaten da sistema horrek, eredu horrek porrotekin duela. Hemen ikusten duzue produktibitatea, eta produktibitatean ordura arte zegoen produktibitatea, hau da, 70 krisialdia eta produktibitatea ez da goruntza joan. Oso motel mugitu da urte guzti hauetan. Produktibitatea neurtuta azkenean orduko produzitzeko dugun gaitasunaren arabera. Bueno, hori zergatik gertatu da. Teoria diferentiak dagoz. Batzuk neoliberalen ustez, horiek esaten dabe, gero eta gutxiago, gero eta neoliberal garbi gutxiago geratzen da, ez da? Horiek esaten dabe, ongizate estatua, hau da, ongizate estatuaren kostua handiegia da ondino. Ongizate estatua, hau da, soldatak handiegiak dire, gastu soziala handiegia da, presupuesto aurrekontu publikoa handiegiak. Beste batzuk, energia iraultzarekin lotzen dabe arazo hori, ez da? Batzuk esaten dabe, azkenian garapen ekonomiko oso lotuta dago energia iturri berriekin, eta azken urteetan ez dugu lortu energia iturri produktiboagoak diren energia iturri berriak martxan jartzea. Azkenak izan ziren gaz, petrolio eta elektrizitatea, 19. mendearen amaieran, eta hori desplegatu zen nolabait 20. mendean zehar, baina azken urteetan ez da lortu energia iturri berririk, eta hori da produktibitate arazo horien jatorria. Beste batzuk zaten da, gero eta kapital intensitatea handiagoa, horretan ez gara sartuko, baina azkenean hor esaten da, enpresak edo inbertsioak gero eta handiagoak direla errentagarritasun antzekoa lortzeko, eta azkenean gero eta zailagoa da, inbertsioi behar daben errentagarritasuna lortzea. Naiz eta aurrerapen teknologikoak lortu, eta bar. Eta beste batzuk esaten da, zorraren metapena berak, zorraren gero eta zorpetuago gago zenez, zorraren zamak, gero eta zailago egiten duela, nolabait, ekonomiak bizirik edo dinamikoa izatia. Bueno, hemen ikusten dugu lan orduko produktibitatea lehen grafiko baten ikusi duguna, oso motel junda urte guzti hauetan. Hemen ikus antzeko datu bat, biztanleko barne produktu gordina, barne produktu gordinaren bilakaera urteko gehikuntza erreala. Hau da, urtetik urtera, barne produktu gordina, renta per capita dalakoa, nola mugitu da, eta hemen ikusten dugu, gerra osteko garaian urteko 4 hasi izan. Eta garai neoliberalean 1,9. Orduan, garai biak konparatuta, argi dago, horren arabera batzuk esan dago, argi dago, eredu neoliberalak porrotekin duela. Bueno, zailago da, azterketa ez da horren erraza, baina, bueno, da kontutan hartzeko datu bat. Dependeko zue, zorra, zorra barne produktu gordinaren arabera, estatu batuetan eta Europan. Karo, zorro osoa, publiko eta pribatuak kontutan hartuta, normalean esaten da, egoera normal batean, egoera normalizatu batean, gehienez, barne produktu gordinaren 150 izan beharko litzatekeela, eta behitu zer gertatu dan urte guzti hauetan. Neoliberalismoa martxan hasi, dolar eta urriaren arteko harremana apurtu, zorpetzea hasten da, eta
Segun herrialde batetik bestera aldatzen da, baina 350 hortik inkuru gauz. Eta hori da, gure ekonomien igual funtsezko erronka momentu honetan. Hau da, antzeko zeo zer, hau da munduan ikusita. Baina, bueno, oro har, 350 hortik edago momentu horretan. Hemen ikusten dozue, datu bardinak aktibo finanzierorekin lotuta, barne produktu gordina, produkzioa eta finanziarizazioa. Nolabait, lehen momentu baten neoliberalismoaren hasieran zegoen oreka, gero eta gehiago junda apurtzen. Zorraren bitartez. Bueno, hau da bardintzoa. Bueno, orduan neoliberalismoak porrot egin du, zergatik. Alde batetik hazkunde motela, hori esan dugu, eta hori naiz eta enpresen irabaziak sustatzeko hartutako neurri guztiak hartu. Neoliberalismoaren atzean eta neoliberalismoaren oinarriak hori egon da. Enpresak diru gehiago irabazi behar dabe, eta hartu diren neurri guztiak horretarako izan da, horreri aurre egiteko. Eta hala ere ez da lortu. Bueno, eta gainera, lortutako hazkunde eskaz hori, lortu da emakumen gain esplotazioari esker. Hori, bitxia daz, ze gutxi hitz egiten dan horretan. Baina horren atzean, eta oso labur esango doz, ez dakogu denborarik, horren atzean dago emakumen laneratze prozesua, ez laneratze prozesua bera, baizik eta zelan edo nola gauzatu zen laneratze prozesu hori. 70etan, ikusten baduzu, emakumen laneratze prozesua nahiko bat etorri zen neoliberalismoaren sorrerarekin. Prozesu horrein hasieran, iparraldeko mugimendu feministak hasi ziren etengabe esaten, bueno, ondo da, emakumeak laneratzea, baina hau ezin da izan lan gehiago egiteko. Hau izan behar da lana banatzeko, ez? Eta eurek proposatzen zuten, bueno, orduan iparraldean, lan profesionalean asteko 45 ordu lan egiten zen, eta eurek proposatu zuten 30 pasatzea. Bueno, momentuz 30 eta gero ikusiko dugu. 30, zer esan nahi dau, gero eta emakume gehiago lan merkatuan, ematen dau, jende gutxiago beharko da, orduan lan merkatuan, ez? Hori guztiz logiko, ez da? Eta hori zan abiapunto logikoa lan profesionala banatzeko, emakume eta gizonen artean, eta etxeko lana bai. Bueno, baina esan hori egin. Egin izan zen, familia guztietan, azteko 40 ordu gehiago lan egiten hastia. Eta hori nola egin zen? 100 milioi emakume egon dira belaunaldietan lan egiten azteko 100 ordu lan egiten. Karo, etxeko lana, inok ez dau kontutan hartzen, baina hor zegoen. Eta lan produktiboa da. Naiz eta barne produktu gordinan ez azaldu. Eta zergatik hori, argita garbi, benetako helburua ez zalako izan emakumeen emanzipazioa. Helburua izan zen, lan eskumerkea lortzea. Hori, enpresen etekinak sustatzeko, hori da, enpresen etengabeko helburua. Bueno, baina azkenian, hori berez, teorian, tresna oso importante bada etekinak sustatzeko. Eta hala ere, lortutako hazkunde eskaz hori lortu da emakumen gain esplotazioari esker neurri batean. Hori kalkulo diferenteak egin dira, baina hori izan leike urteko 40 urtetan urteko 0,5 barne produktu gordinan edo gutxi gora bera. 0,5, gehi 0,5, gehi 0,5 jakina. Eta demografia ondatxeri esker, bestearekin lotuta dago jakina. Baina, klaro, demografia da, etorkizuneko ekonomia bebai. Eta hori alboratu dugu, prinsipioz ez dalako gai interesgarri bat enpresen etekin entzat. Eta batez bere, gain sorpetzeari esker. Ze etengabeko sorpetze prozesu hori posible egin dau, prinsipioz, arazoren bat euki dugunean hazkundearekin, banku zentralak, diru gehiago, zor gehiago. Zer gertatzen da zorrarekin? Prinsipioz, sorpetzen garenean, aukera dukogu, ez bakarrik erabiltzeko, ez bakarrik gure soldata produktuak eta zerbitzuak erosteko. Gure soldata eta gainera hartu dugun mailegua edo, ez? Baina zer gertatzen da horrekin? Mailegua itzuli behar da. Eta itzultzen da mailegua gehi interesak.
Karo, itzultzen danean alderantziz gertatzen da. Ja, ezin dugu gure soldata erabili produktuak eta zerbitzuak erosteko. Zati bat gorde behar dugulako zor hori ordaintzeko. Orduan zorra oso ona da, barne produktu gordina sustatzeko, handitzen danean, karo, denpora baten, momentu baten, ordaindu beharko da. Orduan, zer egin dugu urte guzti hauetan, zorra jeisten hasten zanean, nola konpontzen dugu hori? Zor gehiagorekin. Eta zor gehiago, eta zor gehiago, eta zor gehiago. Eta holan neurri handi batean mantendu dugu ekonomia 50 urte hauetan. Bueno, garrantzi handikoa da azterketa horretan 2020an gertatu zena. Zergatik multinazionalek, gero ikusiko dugu astiroago, multinazionalek beraiek munduko foro ekonomikoaren bitartez hasi ziren esaten planteatzen mai gainean euren proiektu berri bat, berrabiatzea handia, Green Reset delakoa, eta bertan eurek esaten zuten neoliberalismoa agortuta dagoela. Porrot egin dau, sistema aldatu behar dugu. Ordura arte batez be neoliberalismoen kritikoak zirenak, orain ja multinazionalek, hau da, sistemaren liderrak eurek hasi dira hori esaten. Bueno. Asiaren industrializazioa eta Mendebalderen desindustrializazioa. Hau ezagutzen dozue, baina, bueno, nolabait zenbakietan edo grafikoetan ikusteko apur bat, ez? Zer egon da Txinaren hazkunde horren atzean? Bueno, alde batetik, inbertsioa. Gure inbertsio produktiboa motel junda urte guzti hauetan, eta Txina askoz gehiago inbertitzen dago produkzioan, industrian eta bar. Hemen, ez dakit ikusten dan, gauza bera. Inbertsio gordina, konparatuta Europar Batasunarekin eta Estatu Batuekin. Eta, klaro, inbertsioa da etorkizuneko errenta, jakina. Bale. Gauza bera, inbertsio gordina, baina hemen konparatuta herrialde aurreratuak eta herrialde gainerakorrak, emergenteak eta garapen bidean dauden ekonomiak. Ikusteko, nola, lehen antzeko mailan geundela eta diferentzia gero eta handiago dela. Bueno, hau da gauza bera, Txina eta herrialde emergenteen kikok diferentzia ikusteko. Hau da Txinaren kasuan. Bueno. Hemen lan orduko produktibitatea Txinan. Hazkunde tasa ikusteko hazkundeak askoz handiago izan dela azken urteetan herrialde gainerakorretan. Horren ondorioz, askotan izaten da, entzun da zer gertatu da munduan pobreziarekin. Neoliberalismoa baloratzeko orduan, esan da, bueno, pobrezia oro har munduan jeitzi egin da. Hau da, muturreko pobrezia. Baina, klaro, ezberdintasunak oso handiak dira herrialde batetik bestera. Eta hori ikusten dozu zenbakiak, ez? Txina da batez ere arrakasta horren jatorria. Bertan, Zortzireun eta 50 milioi lagun atera du muturreko pobrezia egoretatik. 900 milioitik, zortzireun gutxo gara bera, Txinan gertatu da. Orduan, pobrezia murriztu da Txinan batez be, eta gainontzeko, hegoaldeko gainontzeko herrialdeetan mantendu edo igon egin da. Hemen ikusten duzu apur bat aurrikuspenekin. Orain arte, muturreko pobrezia batez be Istasian Txinan jaitzi da, oso modu nabarian, eta orain aurrikusten ari da, igual Indian gertatu behar dela antzeko zehozar. Bale. Garrantzitsua da, askotan batzuk ondino daukie buruan Txinaren referentzia, nolabait herrialde, pobre, baina, Txinatarrak lan asko egiten dabe eta asko dire. Baina hori kontu zaharrak direla jakingo zue. Hemendiko zue patenteak, patenteekin zer gertatzen ari da. Patenteetan Txina da lehenengo herrialdea munduan, baina aspaldi eta diferentzia handiarekin. Patente berriak. Hemen deko zuen
aleginak ikerketa eta garapena, I+D delakoan. IGIG egiten diren aleginetan, barne produktu gordinaren arabera, Txinak Europar Batasuna gainditu zuen, bentsatuko zuen, 2012an, eta geldirik dago Europa, eta Txina gero eta gehiago gorruntza. Euskal Herriaren kasuan edo gure erkidego autonomoaren kasuan txarrago da. Ze gorruntza egin doazen gorruntza, eta bapatean beruntza, eta azken 10 urtetan etengabe beruntza ibili gara. Bueno, Txina eta Asia errobotizazio prozesuan. Zergatik dau bereziki interesgarria, askotan hitz egiten dugu laugarren industria iraultzaz, oso modan dago azke, oin urte batzuk, eta egongo da ziurazki urrengo urtetan bebai, baina zer gertatu da praktikan, gure inguruan enpresa gutxi batzuk sartu dira dinamika horretan, baina orobar egitura ekonomikoa ez da sartu horretan. Eta batez be, hemen baino askoz gehiago Asian sartzen ari da. Asian eta konkretuki batez be Txinan. Oso zaila da, laugarren industrialtzanen aldagai batzuk neurtzea, baina neurtzeko erraza den bat da robotizazioa. Robot industrialak oso ondo kontrolatuta dago zalako. Eta hemen ikusten duzue, argi eta garbi, robot industrial berriak batez be Txinan kokatzen ari direla eta diferentzia oso handiarekin. Hemen urteko salmentak dituzue, datu honetan, Txinaren bilakaera da. Txinaren roboten salmentak dira. Ez dira da bakarrik fabrikazioa salmentak bai. Hau da, eskualdeen arabera, ikusteko batez be, Asian nolabait kokatzen ari direla errobot industrialaren berriak eta behitu ze proporzioetan. Horrek esaten dauzku, ez oraingo produktibitatea, baina urrengo urtetako produktibitatea non egongo dan. Bueno. Hau ja da, ez instalazio berriak, baizik eta martxan dauden robot industrialak nun dauden. Eta hor, batez be ikusten dugu, Asian dago zala. Robot densitatea, bueno. Prozeso horren faktore dinamizatzaileak horrez gara sartuko. Bueno, ekonomiaren egoera berria. Bueno, azken urtetan gauzasko aldatu dira, gure egitura ekonomikoan. Alde batetik, 2008an, finantza krisia lehertzen da. Horren atzian, neurre handi batean, gain sorpetze edo finanziarizazio prozesu hori dago. Hori hasten da lehertzen 2008an, ez da. Hortik aurrera, globalizazioaren nolabiteko geldotze edo amaiera, batez beha amaitu zen orduan, batzuen ustez, finantza globalizazioan. Amaitu edo murriztu izan. Ze orduan konduratu ziren banku asko eta enpresa asko gehiegi inbertitu zutela atzerrian inbertsio finanzieroarekin. Eta orduan arriskuen percepzioa, arriskuen valorazioa galdu gintzala nolabait. Bueno, orduan hasten dira beste dinamika berriak, ez da? Gain sorpetxarekin zer gertatu da, urte hauetan. Bueno, orduan argi eta garbi geratzen da finantza krisi horretan, hori dela Mendebalde osoaren arazo funtsesko, arazo estrategiko bat. Eta orduan neurri batzuk hasten dira hartzen gain sorpetxea nolabait gelditzeko, esan lortu. Ze, klaro, gain sorpetxe nolabait murrizten hasten bagara, nolabait depresio baten jausteko arriskua oso handia da. Eta ez ginen ausartu, nolabait, 2008ko krisia horrainoa eroteko. Orduan, zer egin gendun, 2010-tik aurrera, lehenago hasi ginen, bankoen aldeko erreskate publikoekin, badakizue gogoratuko zari ez, zelako istiluak, iskandaluak egon ziren horren inguruan, hori prozesori amaitzen danean, 2 urte gerozeago, hasi ginen banku zentralen bitartez dirua botatzen, bankuen esku uzten, eta gain sorpetzea mantentzen. Hortik aurrera, gain sorpetzea gehiago hasi barik, baina mantendu gizan. Mantendu gizan gutxi gora bera, 7-8 urte. Gero COVID-en krisia etorri arte.
Orduan ez gendun lortu krisi horrek ez zuen balio, nolabait gani sorpetzea murrizteko ez. Bale, mundu unipolar delakoa, mundu multipolar bateruntz hasten da mugitzen, ez? Herrialde gainerako emergenten erronka ekonomikoa, Txinaren erronka eta Europaren erronka. Hemen dekozue, batez be, merkataritza globalizazioen nolabiteko geldotxe prozesuan sartu ginen 2008ko krisiaren ostean, antzeko zehozer globalizazio ekonomikoaren indizean, sorpetzearekin esan dugu zer gertatu zen, hemen ikusten da, herrialde emergenteak, batez be, Txina, India bebai agertzen da, gero eta pisu handiago munduko ekonomian. Hemen gauza bera. Munduko osoko produkzioan, herrialde emergenteak, batez be Txina, gero eta indarra handiagoa, hemen daukozue adibidez, azken, COVID-en krisia aurretiko, azken 3 urtetan, produkzio berrian nun egin zen. Horrek usten duzue, Txina, India, Estatu Batuak, eurozona, eurogunea. Ikusteko produkzio berrian nun egiten ari dan. Hau antzeko zeo zer da, hau da, barne produktu ordina Txina eta Estatu Batuen artekoa konparatzen. Hau da, PwC Pricewaterhouse multinazionalaren aurrikuspena, baina, proiektzio ezberdinak dagoz eta neurtzeko modu ezberdinak, baina segun nola neurtzen dugun produkzioa, Txina dabil Estatu Batuak baino gehiago produzitzen, batez be presioen ezberdintasuna kontutan hartzen badugu, edo gutxiago, baina nolabait igarotzeko bidean. Gauza bera, herrialde emergenteak, herrialde gainerakorrak eta garatuak konparatzen baditugu. Hau da, Txinak munduko produkzioan duen pisua. Gauza bera. Eta ekonomia eta geopolitika. Mendebaldea eta herrialde gainerakorren arteko talka horretan zer gertatu da, ez da? Azkenian, esan dugu, neurri batean, azkenian herrialde gainerakor edo emergenteak lehen mailako potentziak bihurtu dira, hainbat arrazoigatik, indarre ekonomikoa, kasu batzutan, politikoa edo militarragatik, biztanleko puruagatik, eta bar. Batez ere, mendebaldearen egiturazko edo ahulesiagatik, ahulesi strukturalagatik bebai. Hori beti buruan eukitzea oso importantea da. Ez da bakarrik eurek zer egin dabe, baina gu bebai zer egin dugu txarto, hori kontutan hartzea garrantzi handikoa dela usteot. Baina gero ikusi dugu, aurten gertatzen ari den gauzekin, hainbat gauza aldatzen ari dela ziur asko. Horrekin lotuta, oreka militar berria. Hainbat gauza aldatu da horren inguruan azken 20 urtetan. Larrogetan, marretan, Estatu Batuen nagusitasuna osoa izan zen, Errusian ondino zegoen gaitasun, Sobietar Batasunetik jasotako gaitasun nuklearra, baina, orain zein dan gutxi gora bera egoera militarra. Azkenean, oreka militarrak, oreka ekonomikoak, oreka politikoak oso lotuta dagoz. Ordean interesgarria da ezberdintzea, egoera oso diferentea da, segun indar estrategikoak, nuklearrak barne, edo indar konbentzionalak bakarrik hartzen baditugu kontuan. Indar konbentzionalak kontuan hartuta, balantzea oraindik Estatu Batuen alde dago argita garbi. Indar militarren balantzea. Estatu Batuak irabazlea da gaitasun globalean, Txina hori bai gero eta hurbilago Estatu Batuetatik, eta Errusia aleginak eta kanpainak konzentratzeko gaitasuna. Orain arte batez be, Sirian ekialde hurbilen eta gaitasuna handi eduki dau eskuartze konkretuak izateko. Baina kontutan hartu dugu helburu ezberdinak direla, herrialde batzuen eta besteena. Estatu Batuen helburua da hegemonia globala. Eta horren atzean zer dago, adibidez Estatu Batuetatik kanpo 800 base militarrak ditu.
Eta hori dana mantendu behar da. Orduan, bere esfortzu ekonomikoaren atzian, bere indar militar konbentzionalaren atzian hori dana dago. Orduan, mundu osoa kontrolpean nolabait mantentzea. Baina Errusia eta Txinaren helburua diferentia da. Da norberaren lurraldea eta ingurua nolabait kontrolpean edo babestea. Baina, oso diferentia da egoera indar estrategikoak edo nuklearretan. Balantzea momentu honetan itxuraz, Errusiaren alde dago. Errusiaren abantaila teknologiko harrigarria da esparru horretan. Ez dakit denbora eukiko dugu, baina igual zehozera saldu behar da horretaz. Hortik aparte, badago, kontu erratu behar da, alianza Errusia eta Txinaren artean, kontuetan hartu behar da, azken urtetan, gerra espaziora, hau da, gerra balantze estrategiko horretan, gero eta gehiago, herrialde guztiak, Estatu Batuak, Txina, India, Errusia mugitzen dira espaziora armagintza sistema berriekin. Eta baita ere kontuetan hartu behar da, gaitasun ez ezagunak. Ez dakigu zein punturaino herrialde bakoitzak kontatzen duen daukona edo ez dauen kontatzen. Orduan, hori faktori hori be kontuetan hartu behar da. Bueno, baina dena dela, argi dago azken urtetan haustura bat gertatu dela Mendebaldea eta Errusia eta Txinaren artean. Bueno, eta zein da haustura horren jatorria, neurri batean esan dugu, ez da? Errusiaren kasuan, alde batetik, Putinen mugimendua nahi duzue, Putinen korporazioen aurkako iraultza 2000 garren urtean, korporazio orduko oligarkak boteretik kentzen dauz, eta, klar, oligarka horiek oso lotuta dagoz gure oligarkekin, eta orduan, hor talka egiten da Errusiaren gobernu berria Mendebaldeko elitekin, ez da. Beste faktore bat oso importante izan zen, esku hartzea Sirian 2015an, hori asaltu dugu, ez da. Estatu Batuen ekialde hurbilelako estrategia ondatu inzuelako horrela, ez da. Eta horren bestaldetik, horren ondorioz, etorri ziren Mendebaldearen zigorrak, blokeo ekonomiko eta bar. Eta badakigu, gero zehozer komentatuko dugu, aurten hori dana berraldatzen ari da. Eta Txinarekin segertatu zen, Xi Jinping boterea heldu eta gero, ustelkeria eta korporazio handien aurkako politika berri horiekin, eta bestaletik, Estatu Batuetatik, Trump edo Biden Txinaren aurkako zigorrak, zergak eta bar. Trumpekin hasten direla eta gendo mantendu direla. Bueno, baina hor kontutan hartu behar dugu, nolabait blokeen eragin esparruak. Kontra ez da bakarri Estatu Batuak alde batetik Txina eta Rusia, baizik eta bakoitzadeko bere inguruan eragin esparruak direlakoak, ez da? Nahi badozue batzuk militarki nolabait adierazteko edo politikoki militarki NATO, OTAN alde batetik eta Shangairen erakundea bestetik jartzen dara batzutan, ez? NATOren barruan badakizue zer dagoen, azkenean Amerika iparraldea eta Europa Mendebaldia gutxi gora bera, eta hau da Shangairen erakundea, ez? Ez da NATOren gauza berdinak, baina, nolabait konparatzeko. Zer esparru influentziak noraio ailegatzen diren kasu bakoitzean. Gero ikusten ari gara, aste hauetan, bi blokeak artean gertatzen ari diren banaketa, neurrian batean honekin dago lotuta. Bueno, Txinaren kanpora begirako eragin ekonomikoa dago lotuta proiektu konkretu batekin, adiaz, zetaren bide berria. Ez dakitu horretaz entzun zuen zehozer, baina hau da gutxi gora bera, ez da? Da proiektu bat, komunikazio mota ezberdinen bitartez lotzeko Txina eta Europa. Proiektu hori gauzatu da zati batzuetan, beste batzuetan ez, eta, klaro, azken urtetan gero eta oztopo politiko, geopolitiko gehiago hasi dira sortzen, ez da? Oin urte batzuk proiektu ekonomiko huts moduan ikusten zana, orain ja mehatxu politiko moduan ikusten da. Vale. Orduan, zetaren bide berria da Txinaren tresna oso importante bat, beste bat, inbertsioak Latinoamerikan, inbertsioak Afrikan eta inbertsioak ekialdeko Europan. Txinaren eragin esparrua gehiago zabaltzeko.
Eta, hau interesgarria da, Txina eta Rusia, hau ez da berria, bien arteko elkarlana gauzatu da, esparru geopolitiko horretan, mundura begira, lotzen nolabait Txinaren indar ekonomiko alde batetik eta Errusiaren indar politiko eta militarra, batez be, Afrikan, Latinoamerikako herrialde batzutan ez da ba. Batiz be, Latinoamerikan, Afrikan, herrialde musulmanetan, eta baita ere adibidez etsaitasun historikoak gaindituz. Oso herri handiak dira, bai Errusia eta Txinan, normalean herri handien inguruan daudenak, nahiteko etsaitasun historikoak dituzte herrialdi horiekin. Eta orduan, zailtasun horiek gainditzeko, zegin dabe, Errusia adibidez, ordura arte zeuzkan harremanak sendotu Indiarekin edo Vietnamekin, bi hauek oso harreman txarrak zeuzkien Txinarekin, baina Errusiarekin oso onak. Eta antzeko zehozer gertatu da ekialdeko Europan, edo ekialdeko Europako herrialde batzutan. Txina etengabeko inbertsioak egiten egon da azken urteetan. Bale. Bueno, Europarekin zer gertatzen da? Bueno, Europa bide gurutzean ja hasten gara esaten, baina azken hilabeteetan gauza batzuk aldatzen hasi dire eta komentauko dugu jakina. Kontua da, printzipioz, azken hamarkadetan gertatutako hainbat arrazoiengatik ematen zuen Europa askoz autonomoa bihurtu behar zala, ez da? Hau da, gerra hotza amaituta, Sobietar Batasuna desagertuta, Alemania batu egiten da, Europar Batasuna zabaltzen da, orduan aukera guztiak zeuden teorian Europa bihurtzeko eta oso bizkor munduko hegemon ekonomikoa, ez? Argita garbi. Eta hori esan gertatu, alderantziz, ez da. Bueno, orain teorian, azken urtetan, esaten ari izan, orain badago, orduan esan gertatu ondino estatu batuak oso indartsuak zirelako, euren politikak inposatzeko, eta bar. Baina azken horretan, estatu batuak gero eta ahulago denez, ermaten dau, Europa gero eta aukera gehiago deko zala, autonomoa bihurtzeko, bere esparrua garatzeko, eta barrez. Baina, bueno, hori aurten aldatu dabe bai. Bueno, orduan, bi aukerak zeuden Europaren kasumikoak, gero eta gehiago ekialdearekiko harremanen alde, eta orduan hasi zan aipatzen Alemania, adibidez, Txina eta Errusiaren kide teknologikorik onena izango litzakela, eta hasi zan aipatzen, batez be esparru ekonomikoetan, balizko Berlin, Mosku, Beijing ardatzaz. Edo ardatze euroasiatikoz esaten ari izan bai. Bueno, zer gertatzen da estatu batuekiko loturekin. Bueno, badagoz herrialde batzuk Europan, Polonia, herrialde baltikoak, oso modu zuzenean estatu batuen kontrolpean egon direla. Azken 30 urteetan argita garbi, ez da. Bestadetik komunikabideak, oroar, ardatz atlantikoaren aldekoak dira, eta harreman kulturalak oroar mendebaldera begira. Harreman kulturalak hori alderantziz, hori txarta dago. Lotura politikoak oroar estatu batuekiko harremanak mantentziaren aldetik. Bueno, bi indarroien artean egon da Europa mugitzen azken urteotan, baina aurten dan aldatu da, bai. Enpresa publikoen eztabaida berpiztu da, ekialde eraginaren ondorioz, baina horrez daukagu denporarik sartzeko, galderetan nahi baduzue, zehosari komentatuko dugu. Bueno, kokapen estrategikoak. Bueno, azkenian, herrialde gainerakorrak, zehosari esan dugu horretaz, ez da? Esan dugu, munduko ekonomian gero indarra handiago daukiela, balizko egitura multipolar berria horren funtsesko oinarriak direla, ideologia eta politiko-ekonomiko anitzak dituzte, baina zer dago aman komunian herrialde horien artean? Bueno, eurek zer esaten dabe, alde batetik hori, oso ezberdinak gara, erlijio ezberdinak, politika, ideologia ezberdinak, kultura ezberdinak, baina zer daukogu aman komunian. Eta eurek esaten da bena, lehen esan dugu, ez da. Gobernuak benetako anginteak dira herrialde gainerakorretan, eta euren ustez, mendebaldeko herrialdetan, enpresa handiek izan hori dute benetako nagusitasuna. Eurek ikusten da ben moduan. Bueno,
Hau da, Txinaren erronka, ez da? Esan dugu, barne produktu gordinaren arabera, presioen ezberdintasuna kontutan hartuta, ja lehenengo potentzia dela, etengarbeko inbertsio intensiboa egin dituztela azpigituretan, prestakuntzan eta teknologian, bueno, IGIG-ren aleginan eta robotizazioan egin dituzten aleginak komentatu ditugu, baina erronkak badituzte, erronka oso importanteak. Bata da, gain zorpetzaren eragina zurgatu. Claro, Txinaren kasua oso bitxia da alde horretatik. Ze Txina zegoen gain zorpetuta eta 2008ko krisia lehertzen danean, mendebalde osoa hasten da esaten gure funtsezko arazoa da gain zorpetzea eta zer egiten dugun hemendik aurrera hori kontrolatzeko eta justo momentu horretan Txina hasten da zorpetzen. Zergatik? Bueno, justo Txina oso Txinaren ekonomia esportazioen menpe dago neurri handi batean. Eta orduan, mendebaldeko krisiaren ondorioz, esportazioan jeisten hasi ziren, eta hori konpentsatzeko, barne ekonomia dinamizatzeko eta sustatzeko hasi ziren eurek gain zorpetzen. Orduan, oso zorpetuta dagoz momentu honetan, baina eurek esaten dabe, edo zelan be horreri aurre egin behar dutxo. Eurek esaten dabe euren zorra diferentea dala, inbertsiorako dala, eta bar, baina horrez gara sartuko. Esportazioaren ordez, eurek esaten dabe, gero eta piso handiago eduki behar dagoela barne konsumoa, eta hainbat gauza egiten ari dira hori sustatzeko, baina ez da horren erraza. Merkatu teknologikoak, kontua ez da bakarrik teknologian inbertitzea, eta asko inbertitzen ari dire, lan asko egiten ari horretan, gero merkatu teknologikoetan kokatzea zailago da, hori da eurentzat erronka importante bat. Eta guk erronka demografikoa badukogu, eurek beho daukie, arrazoi diferentengatik hori jakingo dozu, zeukizuten politika bat, bakizue familia bakoitzeko gehienez ume bat eukitzeko, hori malgutu da azkenotan, gero uste dut orain 3 dagola, baina, edo zaname, erronka demografikoa daukie, baina bitzia da, eurek ze modu positiboan planteatzen dabe hori, ez da? Demografiaren arazoari aurre egiteko, aurrerapen teknologiko, inbertsio teknologiko, ez da? Batez ber robotizazioa. Guk gauza hauetaz hitz egiten dugunean, dana dira beldurrak eta dana dira mehatxoak, ez da? Robotizazioa, eta zer ingo dugu langabezia, eta hurrengo gunean beste mehatxoat, zer ingo dugu demografiaekin ditugun arazoak, baina orduan, sekatik ez dozuz lotzen gauza biak, ez? Ez hemen dana dira beldurrak, ez? Baina, klaro, robotizazioa zer da tresna bat, nolabait produktibitatea handiago izateko eta behar izan ezkero, edo nahi izan ezkero, lan gutxiago egiteko, edo demografiaren jaitxiera konpensatzeko, edo dana dala, ez da. Bueno. Europaren erronka gutxi gora bera esan dugu zein arazoak estrategikoa ditugu, arlo ekonomikoan eta politikoan, bebai. Horren inguruan guk aztertu ditugu gerora begira zeintzuk izan daitezke mai gainean dagozen eredu alternatiboak, ez? Eta ez guztiak, ez? Baizik, nolabiteko atzetik nolabiteko pisua dutenak, ez? Eta hauek atera ditugu. Batzuk proposatzen dabe, eredu neoliberalarekin jarraitu behar dela. Euren argumentua da, eredu neoliberalak porrot egin duela, batez be ez dalako behar beste sakondu. Gehiago sakondu ezkero, arrakastatxoago izango dela. Beste batzuk planteatzen dabe, gerra osteko eredura itzuli. Itzultzea. Hau esaten dabe, orduan gauzak horren ondo base bilen bai gizarte ikuspegitik eta bai ekonomiaren aldetik, zergatik ez itzuli orduko eredura. Baina ematen dau, zehozer izan dugulen, arazo estrukturala, edo, arrazoi estrukturalak egon zirela arrakasta horren atzetik eta ez dala horren erraz beste barik eredu hori errepikatzea. Beste batzuk esaten da, herrialde, zergatik ez gara hurbiltzen herrialde gainerako horren eredura, eurentzat ondo badoia, zergatik ez repikatu hori. Beste batzuk berrabiatze handia, green reset delakoa planteatzen dira, orain multinazionalak, eredu horren garrantzia batez be hori da. Multinazional handiak dabiltzala proiektu horren atzean. Eurek esaten dabe, neoliberalismoa gortuta dago, eta prinsipioz jakina euren interesen aldeko eredu berri bat jarri behar da martxan. Gero komentauko dugu zor. Eta gero dago hor, ez dago oso zehaztuta, eredu nazionalista, industrialista, hori izan leike
trumpismoaren eredua, baina ez dago oso zehaztuta. Gauza batzutan neoliberalismoaren antzekoa da, baina globalizazioaren aurka, finantza sistema zalantzan jartzen dugu, baina herrialde diferentetan, modu diferentetan bebai planteatzen da. Bueno, zehozer, grid reset berrabiatze handiaren horren ingurua. Esan dugu garrantzitsua dela horretaz hitz egitea, batez be, ikusten dugulako nor dagoen atzean. Multinazional handia dago zela horren atzean. Bueno, justo COVID-19 testu inguruan, eredu neoliberala amaitu txatjo eta berrabiatze handia eredu berria bihurtu proposatu du munduko ekonomia foroak, gaur izoratzen duela. Bueno, bitxia bada ere, eurek esaten dut, COVID-19 sortutako krisia, eren kontestua, aprobetsatu behar dugu. Bitxia da, euren prinsipioz krisi ekonomikoa sakona zama. Gero ikusko dugu apur bat zer dagoen horren atzian. Laugarren industria oraltza sustatu behar dela, nolabait horren oinarri produktibo moduan. Banko zentralak finantza sistemaren erdigunia bihurtu behar dire, kapitalismo barneratzailea edo kapitalismo inklusiboa sustatu nahi dabe, enpresaren gizarte erantzunkizunaren kontzeptuak edo lotuz. Hor ez dabe zer konkreturik proposatzen eta horrezatik esaten ari da hori da batez be nolabait irudi kontuak, baina bueno. Eta zuntzipen sortzailea planteatzen dabe, estrategia moduan enpresa eta sektoren zuntzipena erabili ekonomiaren aurrerapena sustatzeko. Zuntzipen sortzailea da aspaldiko teoria ekonomikoa, teoria ekonomikoa horien atzean, merkatu dinamikan oso importantea da, oso eraginkorrak ez diren enpresak eta sektoriak nolabait desegin eta merkatutik atera, nolabait eraginkorragoak direnak, nolabait merkatu osoa harrapatzeko eta ekonomia osoa hobeto joteko. Hori da zuntzipen sortzailea. Beste batzuk horren kritikoak esaten dabe, praktikan ez dala hola. Praktikan dira enpresa efizienteagoak, nolabait merkatua harrapatzen dabenak, eta beste batzutan dira beste barik harreman politikoak dituztenak, edo adibidez gerren kasuan, gerra irabazten duen herrialdeko enpresak direlako, edo azkenian boterea dutenak, arrazoi bategatik edo bestegatik. Baina eredu honetan planteatzen da zuntzipen sortzailea tresna estrategiko moduan nolabait ekonomia berpisteko. Hainbat sektore desagertu behar da, hainbat enpresak atera behar dire merkatutik, nolabait, eurek pentsatzen da, batez be, enpresa handiak, korporazio handiak, merkatu sektore horiek harrapatzeko. Bueno, proiektu horren helburua ulertzeko, nortzu dago zen atzean hartu behar da kontuan. Formalki alde batetik dugu munduko ekonomia foroa, hori da multinazionalek sortutako foru bat, korporazio handiak, badago multinazional finanzieroak sortutako beste gune bada, 30 rentaldia, eta gero badago zerakunde bitxi batzuk, kapitalismo barneratzailerako edo inklusiborako koalizioa, korporazio handiak dagoz bertan, eta beste bada kapitalismo barneratzailerako konseilua gehi Vatikanoa, holan izen hori hartu dago, horbe bai korporazio handiak eta Vatikanoa dago. Bueno, hori da, azkenian argi ikusten dugu korporazio handien alternatiba dela, ez da? Bale, dago zen mehatzuei aurre egiteko asmoarekin. Bueno, orduan, hegemonia, esan dugu, hegemonia, mundu mailako hegemonia arriskuan ikustea, izan da funtsezko mehatxu bat, bueno, zer egin da horreri aurre egiteko. Alde batetik, esan dugu, mende Amerikar berria proiektua, 2000 onartu zala, beste dokumento batzuetan argi geratzen da, hor sei estrategia planteatzen ziren, ez da? Lehenago, herrialde musulman aurreratuak inbaditu eta ondoratu, eta hortik abiatuta Txina eta Errusia desegonkortu eta menperatu bai. Eta bestaletik, Errusia eta Txina modu zuzenean ezitzea aldeun herrian. NATOren etengabeko edapena Errusiarantz, hortaz asko hitz egin da azken urtetan, Asia Zentraleko herrialdeak kontrolpean jartzea, Asia Zentraleko herrialdea dagoz Errusia eta Txinaren artean, orduan estrategikoki funtsezkoa izan da hori, adibidez, NATOren txateta. Errusiaren aurkako esia Europan, Txinaren aurkako esia Asian. Batez be, India, Vietnam, Japonia, Hego Korean, alden neurrian Txinaren aurka jartzen.
Eta zer abilda horretarako, zigorrak, merkataritza blokeoak, eta bar. Bueno, bestaletik, Errusia eta Txinaren estrategiak. Alde batetik, aliantza Errusia eta Txinaren artekoa, gero eta lankidetza handiagoa, esporro ekonomiko, politiko eta militarrean, SCO da Shanghai elkartea, lehen ikusi duguna. Baita, herrialde ez bakarrik horiek, baizik eta euren inguruan edo erekin bat atozen herrialdeak biltzen dituena. Bueno, beste estrategia batzuk zeintzuk izan dira, alde batetik alegindu dira geopolitika egonkortzen. Zergatik, pentsatu dabelako denpora euren alde zegoela. Hau da, gu gabiz gure burua indartzen, bai Errusia eta bai Txina, orduan denpora gure alde dago, interesatzen jaku ez munduan esarez gertatzea, edozein momentuan gure aurka etorriko dira. Mentalidade horretan egon dira kokatuta, bai Txinan eta bai Errusian. Bueno, Errusiak hori, desegin du ekialde hurbila ondatu eta desegonkortzeko estatu batuen estrategia, eta Txina batez be, ahalik eta diskresiorik handiena gordegin dau. Eta diskrezio horretan mugitu da, batez be, Trump agintera ailegatu arte. Claro, Trump ja hasi zan, eraso zuzen bat martxan jartzen Txinaren aurka. Eta orduan ja hasi ziren gauzak nahi gabe berotzen, ez? Nahi eta ez berotzen. Bale. Bueno, erronka batzuk labur biltzen, Txinaren erronkak, sorpetzea aipatu dugu eta denbora irabaztea, batez be, euren arlo geopolitikoan, Errusiarena barne egonkortasun politikoa, egonkortasun ekonomikoa, abantaila estrategikoa erabiltzeko tentazioa berandu baino lehen, hori galdegaiarekin ipinitan eukan, eta hori lotuta egon leike orain gertatzen ari danarekin. Estatu batuen aldetik, garapen eredurik ez, estatuek lehen aipatu dugunagatik, zer gertatu behar da aurra begira gure garapen ereduak, badakia agortuta dagoela. Barne ez egonkortasun gero eta handiagoa, hegemonia militarra galdu baino lehen erasotu, adibidez, estatu batuetan egin diren azterketetan, argi eta garbi izaten ari dire, alde batetik Errusia gure gainetik dago arlo estrategikoan, eta Txina egongo da, batzuk egin dabezan azterketetan, hemendik 4-5 urtera. Orduan, zeo zer egin behar dugu hau lehertarazteko hori baino lehenago. Hori da, estatu batuetan egindako azterketetan esaten dana. Europan zer da arazoa, garapen eredurik ez, estatu batuetan gertatzen dan moduan, baina baita ere, gure kasuan, liderko eta estrategiarik ez. Gure egitura politikoa oso berezia da, badakizue, Europar Batasun alde batetik, estatuak bestetik, gauza askotan ez dago oso argi norden liderra eta norrez, oraingo agintariak oroar oso ahulak dire, Europan, konparatzen badituzue, oin 20 edo 30 urtekoekin, oraingo gaitasun estrategikoa, hutsetik hurbil dago, iaia Europa osoan. Baina, helburu bat izango litzake barne klarifikazioa eta behar bada autonomia estrategikoa lortzea. Estatu batuetatik autonomia estrategikoa lortzea. Europan ze erronkak ditugu? Hainbat erronka, ez da? Bata, epe luzera, igual, segun nola ikusten da, baina importantena, demografia. Bitxia bada ere, barlo horretan ez da ezer egin. Ez da gai berria, orain ez da. Arlo demografikoan arazo bat dekogu eta zer egin behar da? 40 urtetan dakigu arazo hori dekogula mai gainean, eta 40 urtetan ez da ezer egin, eta hori da bitxiena, ez da? Zergatik, ondatxe demografikoari aurre egiteko ez da ezer egin, praktikamente ezer. Gauzatxo batzuk kenduta. Baina ez da gai erronka estrategiko moduan hartu. Gain sorpetzea, orain arte sortutako zorra berregituratu beharko dugu, zeo zer egin behar dugu, gain sorpetze horrekin, baina baita ere, aurrera begira, behar dugu gain sorpetze gabeko hazkunde eredu berri bat. Inbertsioa sustatzeko bide berriak. Hau da, oraingo zorraren arazoa konpontzen badugu, baina gure eredu ekonomikoa jarraitzen dau beharrezkoa izaten gain sorpetze berriak, ez dugu ezer konpontzen, ez da? Orduan, eredu berri bat behar dugu alde horretatik. Finantza sistema hankaz gora dago, hor dago gain sorpetxaren arriskua hor dago lako mehatuta, argi dago behar dala banku sektorearen berregiturak eta bat, eta moneta politika berria, ez dakit denbora eukiko dugun hori azaltzeko.
enpresaren jabetza kudeatzeko gaitasunik eza. Enpresa publiko eta pribatuaren arteko oreka oinarri objektiboen arabera. Nik uste dut hori oso importantea dela. Gerra ostean, 20-30 urtez, Europan oso modu lasaian kudeatu izan sektore batzuk publikoak izan behar dire, beste batzuk pribatuak eta, baina neoliberalismoarekin hori emaitu zen, eta arlo enpresarialean dana izan behar da pribatua. Eta eske gainera galdu dugu gaitasuna enpresa publikoak kudeatzeko, eta ez dakigu oso ondo, zeren arabera enpresa bat izan behar da pribatu edo publiko, gaitasun hori galdu da. Eta hori berreskuratu behar dugu, ikusten ari gara batez be, herrialde emergenten oso gestinoa egiten ari da, enpresa hundien esparruan horretaz. Bueno, eta lehen esan duguna, gobernuak eta enpresa handien arteko desoreka horreri aurregin behar dutxogu modu baten edo bestean. Bueno, herrialde gainerako horretatik gauza batzuk ikasi alditugu, ez dira bakarrik mehatxu bat, ez? Eta hori oso importante izan leke gure etorkizuna proiektatzeko orduan, baina bueno, ez gara luzatuko horretan. A ber. Bueno, noraino helduko da prozesu hori, ekonomia ekialderuntza mugitzearena prozesu hori. Bueno, batez be, Europa eta Estatu Batuen esku dago edo egon daiteke, ez da? Guk zer egiten dugun gure ekonomiarekin, ez bakarrik txinatarri egurra emoten, indiarri egurra emoten, eta eta guk zer egiten dugu gure ekonomiarekin. Bale. Prozesuaren oinarrian ez dago bakarrik Asiaren efizientzia, baizik eta mendebaldearen hutsuneak eta akatzak. Bale. Orduan, bueno, hau hasieran esan dugu nola baita, ez da? Orain arteko gainberaren oinarrian dauden politika eta estrategiak mantendu eskero, Europak ez du zer eginek. Eta geratzen bagara horretan, azken urtetan egin dugun moduan, aber zer mehatxo ditugu hor kanpuan, gerra horien aurka, hainbat arazo ukiko ditugu. Borroka geopolitikoa gero eta arriskutsuagoa bihurtuko zaigu, argita garbi. Eta modu baten orain gertatzen ari dana horrekin lotuta dago. Benetako aldaketa abiatzeko diagnostiko egokia behar dugu, eta hortik aurrera estrategia berriak ezarri Europa osoan. Aukerak. Bueno, komentatu ditugu, eredu ekonomikoaren inguruan egon daitezke aukera teoriko horiek, ez? Oraingo ereduarekin, neoliberalarekin jarraitu, berrabiatze handia, gerra osteko eredura itzuli, eta bar, ez? Vale. Bueno, hau aipatu dugu bai. Aukera geopolitikoak, herrialde gainerako horren ekonomia ondatu eta menperatzen alegindu, orain arte egin dugu moduan, hala nazioarteko harremanak egonkortu eta mendebaldiaren ekonomiaren berregituratze eta berrabiatzaren aldeko apustu egitea. Bueno, zalantza batzuk aurrera begira, bloken arteko lehiak jarraituko dago, noiz arte. Bueno, hau zegoen hau da deskripzioa oraintxe bertako gatazka lehertu aurretik. Baina, bueno, bloken arteko lehiak jarraituko dago, gerra hotza noiz arte. Europa mugituko da ekialdera edo ala mendebaldera, Alemania batez ere gero eta gehiago ekialdera begira kokatu da, eta orain dan aldatzen ari da. Beijing, Mosku, Berlin balizko ardatz hori, horren inguruan kontra esan nabariak dagoz Europar Batasunean. Bueno, eta mundu multipolar hori nolabait gauzatzen bada, horren ostean zer bloke hoien arteko lehia mantenduko da, edo beste lehia berri bat jarriko da martxan, edo nolabaiteko elkarlana, blokeen arteko elkarlana martxan jartzeko gai izango garan. Vale. Eta eredu diferentiak egon eskero, ereduen arteko hurbilketa bat gertatuko da, hala, eredu hoien arteko lehia edo burrukan kokatuko gara. Bueno, hau apur bat gehiago, esan dugu... Berrabiatze handiarekin
jarraitzeko, ez da? Esan dugu bi erronka dago horren atzian. Bata da, desapalankatzea edo despalankatzea delakoa. Hau da, despalankatzea da zorpetze maila jaistea. Eta hori da lehenengo erronka. Hau esateta be, neoliberalismoa agortuta dago, eredu berri bat jarri behar dugu martxan, eta horrek eskatzen dago alde batetik gain zorpetzearen arazo horreri aurre egitea, hau da, despalankatze prozesua martxan jartzea, zorra jaisteko, eta bestaletik eredu berri bat martxan jartzea. Eredu berri hori, batzuk esaten dabe kapitalismo korporatibo izango da, edo korporazioen kapitalismoa, beste batzuk hasi dire esaten feudalismo korporatiboa, teknofeudalismo esaten eri dire batzuk. Gero ikusiko dugu zergatik. Horren oinarriak, alde batetik eurek planteatzen zuten pandemiaren krisia erabiltzea, krisi bat benetako aukera bat izan daiteke sektore batzuk desagretzeko, eta beste sektoreak horren ordez zabaltzeko, eta bar. Enpresa txiki eta ertainen merkatuak eskuratzea, finantzen despalankatzea, horrekin batera planteatzen ari da, askatasun zibilak neurri batean murriztu beharko direla. Zergatik, batez be, despalankatze prozeso horrengatik. Despalankatze prozeso horretan, hainbat gauza gertaturik soldatekin, pentsinoekin, banku gordailuekin, eta bar. Hori dana politikoki oso gogorra da, eta prozeso hori kontrolpean jartzeko, askatasun zibilak modu baten edo bestean, murriztu beharko dira. Bale. Hemen deko zuen, eurek idatzitako liburuak, munduko foro ekonomikoak, eta bitxiena hemen da, lotzen dala, berrabiatze hondia, Green Reset delakoa, eta COVID-19 oso modu zuzenean. Hori da deigarrena kontu horretan. Eta gainera esaten dabe, COVID-19 aukera historiko paregabekoa dela eredu berria martxan jartzeko. Hemen esan duguna, oinarri biak, finantza despalankatzea alde batetik, eta eredu ekonomiko berria bestetik. Finantza despalankatzea, bizkor pasatuko naz hemendik. Zer da zorpetzearen murrizketa. Oraingo egoera, lehen esan dugun moduan, barne produktu gordinaren arabera, hau da, produkzioaren arabera, zorrozoa 350 dago, segun nola neurtzen da, herrialde batetik bestera aldatzen da, baina gutxi gora bera. Egoera normalizatu batean, 150 gehienez. Claro, barizko despalankatzearen neurria, zer da? Zer da, barizko despalankatzea? 200 geistea? Susmatzen dugu hori zer izan daiteken, ez da? Claro, teorian hori egitea bidere zeina da bizkorrekin nahi badugu, ez da? Baina kaso batzutan, herrialde batzutan, antzeko gauza batzuk egin dira, ez? Finantza despalankatze prozesu horretarako, azterketa historikoak egin dira, eta hor ikusi da estrategia ezberdinak erabili direla, bata ekonomiaren hazkundea. Ekonomiaren hazkundeak, zorpetze maila mantenduta, ekonomia gero eta handiagoa bada, bien arteko proporzioa jeisten da. Orduan, lortzen badugu ekonomia hastia zorpetze maila igon barik, hori izan leke despalankatze edako bide estrategia bat. Kontua da hori ia inoiz ez da lortu. Eta ziurazki alegindu gara hori lortzen aurreko krisia eta COVID krisiaren artean, urte horietan. Eta ikusi da ez inoizko izan dela. Gehienez lortu da zorpetze maila mantentzea, ez jaistea. Beste estrategia bada ez ordaintzea edo zorra barkatzea. Batzutan hori erabili da, baina batez be zorra atzerriko zorra danian. Hori behin baino gehiagotan da, herrialde batzuk esan da, ezin dut ordaindu eta ez dut ordainduko. Arazo batzuk dagoz, baina urte batzuk pasauta, arazo horiek gainditzeko aukerak egon daitezki. Hori orain ezin da erabili zergatik. Gu daukogun zorra, Europan eta Estatu Batuetan daukogun zorra, barne zorra dalako gehien bat. Eta orduan hori egiten badugu, gure banku sistema porrot egiten dugu. Batez be zorra, horien eskuetan dagoelako. Eta banku sistema porrot egiten badau, azkenian beste estrategia batzuk hasi beharko ginateke erabiltzen horreri aurre egiteko.
Beste tresnak, 2008an neurri batean aplikatu ziren, austeritatea, errenten murrizpena, aktiboen konfiskazioa, eta barrez. Karo, politikoki oso gogorra da. Gizartearen matxinada ia ziurtatuta egongo litzake, aipatu ditugun proporzioetan. Orduan, arrisku politikoa mugatzeko, ziurazki eskubide politikoak murriztu beharko lirateke. Eta azkenean, beste azken estrategia da inflazioa bera. Inflazioarekin, inflazioa 110 bada, zorren benetako pisua jaisten da 110. Zorren kopurua mantenduta, baina diruaren balioa jaitsi egiten da, inflazioaren proporzioan. Hori badakizue, azkenotan etengabe erabiltzen ari dako kontzeptu hori, ezta? Zorra 110 bada, gure diruak 110 gutxiago balio dau, bankoen endekogu dirua, baina baita ere, zordun bagara, gure zorraren nolabait pisua, nolabait 110ean jaisten da. Bai? Orduan, inflazioa izan da batzutan despalankatzea prozesuari aurre egiteko estrategia bat. Eta orduan, askotan, ze gauza horietaz ezer gutxi hitz egiten da publikoki, baina bai barne dokumentoetan eta askotan komentatzen da neurri handi baten oraingo inflazioaren prozesuaren atzean egon diren banku zentralen mugimendu batzuk horrezagatik gertatu direla. Eta inflazioaren abantaiarik importantena da politikoki errazena dela. Zergatik, murrizketekin eta bar, beti esaten dugu, murrizketak gobernuaren errua dela, edo enpresarien errua dela. Inflazioarekin dugu, inflazioa dago. Ez da horren erraz identifikatzen horren errudunan ordan. Orduan politikoki errazagoa da. Hemen ditugu dokumentu batzuk azken urtetan egin direnak, BlackRock badakizu esardan, ez da? Inbertsio funtzen artean, inbertsio funtzen kudeatzailen artean, hau da munduan dagoen funtsik handiena, enpresarik handiena. Eta inbertsio funtz hauek orain inbertitzen da sektore guztietan, eta orain arte askotan hitz egiten gendun sektore diferenten interesei buruz, hau da, bankuak ez dakit zer, elektrikak ez dakit zer, baina orain ja ez da horrela, orain elektriken atzetik eta bankuen atzetik funtsa hauek dagoz. Eta BlackRock inbertitzen ari da Iberdrolan, eta inbertitzen ari da Santander Bankuan, eta BBVan, eta bar. Orduan, azkenean, korporazio handien atzetik, sektore diferentetako korporazio handien atzetik, inbertsio funtsa hauek dagoz. BlackRock da handiena, eta askotan hainbat dokumentu egiten ditu batzuk enpresa handiei bideratuta, este batzuk erakunde publikoei bideratuta. Horrezatik oso interesgarria da BlackRock egin duen interpretazioa azken urteetan gertatutakoaz. Batez behin inflazioaz. Oraingo inflazio prozesua, COVID krisia lehertu aurretik ja diseinatuta zegoela. Esaten euskun argita garbi, ez da? Gero 2008an udazkenian argita garbi izaten dago BlackRockek banku zentralek sortu daben prozesua dela, ja hori inflaziorako bidea hartu dabela, eta baita ere esaten da inflazioa politikoki biderik onena izan daitekela despalankatze prozesu hori martxan jartzen hasteko. Mendeko zuen, banku zentralen mugimendu horien ondorioz, justo 19tik aurrera, eta gero ja COVID-arekin eta bar, gertatzen diren edapen monetarioak ikaragarriak direla. Egon gara 40 urtetan edapen monetarioan murgilduta, baina urte hauetan gertatu dena, izan da argita garbi prozeso inflazionario bat. Inflazioaren atzean, inflazioa bitxia da, zemak kostate jakene ekonomistei bat etortia inflazioaren atzean zer dagoen interpretatzeko orduan. Oso teoria diferenteak dagoz eta. Baina, argi dago, edo oro har, pentsatzen da, alde batetik faktore realak dagoz, ondasun eta zerbitzu batzuk prezioak berez kosteak edo igotzen dire, eta bestetik faktore monetarioak. Hau da, ondasun eta zerbitzu bardinak egonda, diru gehiago badago, orduan prezioak igotzen dire. Hori ulertzen da, ez da? Bai, orduan banku zentralek diru gehiago botatzen badabe merkatura, modu naturalean prezioak igotzen dire.
Bueno, eta orduan horrezatik izaten da, oraingo inflazio prozesuan, faktore real batzuk dagoz, baina banku zentralek egindakoa bai. Bueno, hau da estrategia, inflazioa despalankatzeko estrategia gisa, hainbat herrialdetan erabilidan estrategia izan dela, eta batzutan lortu diren despalankatzearen proporzioak oso handiak izan direla. Vale? Inflazioaren bitartez. Bueno. Hemendik aurrena, horren inguruan gauza bat edo beste bat gertatzeko banku zentralen eginkizuna funtsezkoa da. Aste hauetan, hilabete hauetan, etengabe, entzungo duzue Davidetan, ea zer egiten daben banku zentralak, ea interes tasak igotzen diren ala ez, inflazioari aurre egiteko neurriak hartzen dabezan ala ez. Bueno, moneta edapena edo tasa bajuak, moneta edapena da, izan like, da diru gehiago botatzea merkatura, modu zuzenean, edo aktiboak erosten, edo mailegua gehiago emoten bankuei, banku zentralak, banku pribatuei. Eta interes tasa bajuak da, nolabait, moneta edapena, nolabait, edapenerako beste tresna bat. Zergatik, interesak bajuagoak badire, mailegu gehiago eskatzen dire. Mailegu gehiago eskatzen dire merkatuan, familiek eta enpresek, mailegu gehiago eskatzen da, eta gobernuek, eta orduan horrek pizten da jarduera ekonomikoa. Orduan, politika monetario edatzaileen tresna biak dira edo interesa jaistea, edo zuzenki diru gehiago botatzea merkatura. Vale. Bueno, orduan, ikusten badugu moneta edapena edo tasa bajuak mantentzen direna, orduan, pentsatu behar dugu, zer gertatzen dugu hilabete hauetan, inflazioa onartzen ari direla, banku zentralak, estrategia moduan. Baina, klaro, interes tasak nabarmen igotzen badituzte, eukiko dugu finantza leherketaren arriskua eta krisiak enpresetan, gobernuetan eta familietan. Zergatik, oso sorpetuta gagozelako. Eta daukagun sorpetzen maila horrekin, interes tasak bakarrik apur bat jeitzi eskero, hainbat enpresa, hasiko dira porrot egiten, gobernui askoz gehiago kostatuko jake euren jardura finanziatzea, eta bar. Orduan, gain sorpetze hori muturrera ailegatu da, eta orain ja banku zentralak, margen gutxi daukie gauza bat edo beste bat aukeratzeko. Eta orduan, ematen dau politika bat edo beste bat hartuta ja gagozen dinamaikan egonda, eukiko dugu zala gauza biak, inflazioa eta atzeraldia. Kontua da zein proporzioan eta ze neurrian. Bueno, horrekin batera eta oso arriskutsua edo susmagarria da ere, alde batetik, lehen komentatu duguna. Karo, berrabeiatzea handia martxan jartzeko, askatasun zibikoak mugatu beharko direla ziur asko esaten da. Hor gatazka politikoak eta alboratzeko. Baina ezke, aldi berean, hainbat neurri hartzen ari direla Europan eta estatu batuetan, Europar Batasunean, estatu konkretuetan, nolabait, lotu lehitezke, nolabait, askatasunak murriztiarekin. Ez bakarrik zentsura sare sozialetan, hori gero eta kontu zabalago dala eta hori gauza ezaguna da. Baizik eta hainbat proiektua jartzen ari di martxan, adibidez, konsumoa karbonaren astarnaren ikuspegitik, hor planteatzen da, konsumitzailearen karbono astarna jarraitu beharko litzakela. Eta horrek suposatuko luke, erakunderen baten, erakunde publiko baten informazio ukitzea persona bakoitzaren gastuek, gastu konkretoi buruz, jakiteko persona bakoitzak ze astarna usten duen karbonoan. Bueno, bere logika ekologikoa deko nahi baduzue, baina, askatasun zibikoren aldetik honek dakarren kontrola ikarragerkia izan daiteke. Baina, gero, datu personalak biltze eta metatzearen inguruan, hor dagoz beste proiektu batzuk, ide digitalaren inguruan, persona bakoitzaren osasun egoera eta osasun jokabideen inguruan, osasun ziurteagiriak, erabiltzen hasi direla COVID-19 inguruan, baina orain mantendu nahi direla, beste helburu batzuekin. Banku zentralen moneta digitalak planteatzen dire eta normalako moneta politiko bitartez planteatzen ari dira, moneta politikak orain arte oso lotuta egon direla, banku zentralak gobernuengan eta enpresa handiengan eragiteko, baina oso importante izan leikela, eragitea persona fisikoen jarduera ekonomikoan.
Eta, bueno, proiektu horietako bakoitza bere logika deko, bere logika ekonomiko, ekologiko eta bar, baina badago nolabiteko konfluentzia bat, arrazoi batengatik edo bestengatik, gero eta kontrol zorrotzago bat lortzeko bidean kokatzeko. Arrizko moduan planteatzen dut. Bueno, hemen komentatu dugu balizko eredu alternatiboena. Bueno, hau bai, kapitalismo, eredu berrian inguruan, zer gehiago esan daiteke igual, ez da? Kapitalismo barneratzailea edo inklusiboa, ez da? Bueno, horra aipatu ditugun bi erakundi horiek, ez da? Kapitalismo barneratzailerako koalizioa eta kapitalismo barneratzailerako kontseilua gehi Vatikanoa, ez? Vale. Bueno, barneratzaile hitza. Barneratzaile hitza bera, prinsipioz, oso hitz ederra ematen duela, ez da? Baina azkenean, korporazio handien estrategian zer dago horrekin lotuta? Bueno, planteatzen da, korporazioak gerota piso handiago ikusi behar dabela herritarren aurrean, ez da? Zerbitzuen hornikuntzan, estatuen ordez, gero eta gehiago korporazio handiak. Orduan hor planteatzen, hau eredu inklusiboagoa da, baina, klaro, eske orain arte, estatuk eman dituen zerbitzu batzuk guk emango ditugu. Bestaletik, harreman berriak planteatzen dira bezero hornitzaile eta herritarrekin, baina, nik ikusten dudik, enpresa handiekiko menpekotasun zorrotzagoa planteatzen. Enpresa handiak eta herritarren arteko loturak indartzea planteatzen da, ez herritarren egoera hobetzeko, hori da ja gure interpretazioa jakina. Baize da korporazioen indar ekonomiko, sozial eta politikoa areagotzeko. Vale. Hau oso importantea da, claro, esaten da kapitalismo inklusiboa hitz politen iritzaderren arabera, baina ez da proposamen konkretu bat korporazioak konprometitzeko hildo horretatik. Hau da, korporazio handien estatus edo barneraketa langile edo konsumitzaileen aldea aldatzeko proposamenak ez. Bueno, horrezatik, adituen artean, behin eta berriz esaten ere azken urteetan, kapitalismo inklusibo edo barneratzaile barik praktikan korporazioen kapitalismoa edo, batzuk esaten dame, korporazioen feudalismora planteatzen ari dana, ez da? Bueno, eredu berriaren oinarriak izango lirateke korporazio handiak indartu, korporazioentzako merkatu berriak, enpresa txiki eta ertainen lepotik, txipen sortzailea, estatuak eta gobernuak ahultzea enpresa handien alde, korporazio handiak eta herritarren arteko menpekotza zuzena, eta laugarren industria iraultza sustatzea. Bueno, hor batzuk esaten ari dire, planteatzen ari dan eredua ez dala kapitalismoa. Hori kapitalismoa gainditzeko nolabiteko eredua izango litzateke. Zergatik, claro, kontua da, eredu berri horretan, korporazioak etekinak lortzeko edo diru sarrerak lortzeko tresnak kapitalistak izango lirateke, zer da tresna kapitalistak? Kapitalismoan ondasun eta zerbitzuen ekoizpena bidez, inbertsioen errentagarritasuna lortzea soldatapeko langilea kontratatuz. Hori izango litzake, etekinak lortzeko bideak kapitalismoan. Ondasun eta zerbitzuen ekoizpenaren bidez, inbertsioak errentabilizatzea soldatapeko langilea kontratatuz. Nik dirua jartzen dut, enpresa berri baten, langilea kontratatuz, produktu eta zerbitzuak egin, produktu eta zerbitzu horiek salduz, eta holan etekin bat lortzen dut kapitala metatzeko. Hori da kapitalismoa. Eredu berri horretan, tresna kapitalistak planteatzen dire, badagoz aurrekari batzuk azken urteotan ez direla kapitalistak eta korporazio handiak erabiltzen ari direla gero eta gehiago. Etekinak banku zentralen bidez ziurtatzea alde batetik. Banku zentralak dabiltze etengabe neurriak hartzen ziurtatzeko banku handien etekinak, ez bakarrik hori. Edapen, balizko, edapen monetario ospetsu horretan, zer egiten dabe, dirua utzi banku handien eskuetan. Baina, azkenian da laguntza bat, bere logika, horren atzean bere logika egon daiteke, baina konturatzen basarie, estatuen edo gobernuen diru laguntza guztietan helburu argi bat dago. Eta helburu hori bete behar da, diru laguntza hori lortzeko. Baina, kasu honetan ez, edapen monetario usten da bankuen eskuetan, teorian
bankuek erabiltzeko hori kredituaren bidez personen aldeko finanziazioa edo gobernuan edo enpresen aldeko finanziazioa bideratzeko, baina teorian, praktikan ematen zaie bankuei inolako baldintzari gabe. Eta bankuek zer egiten dabe? Nahi da benian poltsikora sortu, nahi da benian atzerrian inbertitu, espekulatu, eta sobratzen jakenian kreditora bidali. Orduan, azkenian korporazio handien finanziazioan funtsezko tresna bihurtu da banku zentrala. Hori ez da tresna kapitalista bat jakina, beste gauza bat da. Estatuaren baliabideak eskuratzea, korporazio handien handientzat oso importantea da, publiko-pribatu elkarlanaren bitartez. Hainbat proiektu, teorian, proiektu estrategiko oso sozialki oso interesgarriak direna, baina praktikan horretarako diru publikoa eta ekimen pribatua dago, enpresa handien ekimena dago, eta azkenean finanziazio publiko ikaragarria doia enpresa handietara. Hori energia berriztagarriekin gertatu da, Green Deal delakoan, armagintzan, hori da betiko kontua, farmazia sektorean, Europak funtsak gestionatzeko orduan etengabeko zalantza izan da. Bueno, eta beste planteamento bat, hori da igual bitziena, ez da, munduko foru ekonomiko horretan esan da 2030erako ez duzu ezer izango eta zoriontsua izango zara. Bai ez tapen bitzia da, eta zer esan nahi da horrekin, hainbat kritika sortu da horren inguruan. Hau esan nahi dabe, konsumorako ondasunak korporazioen esku utzi eta hauek herritarrei alokatu behar direla. Hau da, korporazio handiek orain arte produkzio ondasunen jabe izan dira, fabrikak, enpresak eta barrez. Baina hor planteatzen da, konsumo ondasunak bebai, etxeak, kotxeak, hori hasi dira esaten, etxe tresna elektrikoak eta bar, gureak izan barik, eurenek esan behar dira, eta gure esku utzi errenta baten truke. Eta horan askoz efizienteago izango da, eta dana, eta bar. Hainbat justifikazio ekonomikoarekin. Baina, klaro, tresna guzti horiek ez dira tresna kapitalistak. Enpresa handiek herritarra kontrolatzeko tresna berriak planteatzen dira, hori komentatu dugu lehen. Baina ez bakarrik orain arte bezala langile edo konsumitzaile gisa, baizik eta tresna berriak erabilita. Eta horrezagatik batzuk esan dabe hori ez da kapitalismo, hori batzuk esan dabe, hori eta hasi dira feudalismo hitza esanez, nabait konparatzen korporazio handiak, oraingo korporazio handiak edo etorkizuneko korporazio handi horiek eta ertaroko jauntxo feudalak, nahi bedozue, zentsu horretan. Igual exagerazio bada edo kontestu diferenteak dire, baina, baita azpimarratu nahi dabe hori ez dala kapitalismoa. Baina, zeo zer esan behar dugu, azken hilabeteotan gertatutuko, azken asteetan, ez da? Aipatu ditugun gauza asko, hasi dira ontxe bertan lehertzen, nola baita, ez? Zer lehertu da aurten, ez? Abia punto moduan, aipatu ditugun aldagai askotan muturreko egoera batera llegatzen ari ginen, ez? Mendebaldiaren eredu ekonomikoa lehertzear, COVID-19 dela eta gain sorpetzea, hori dana nahaztuta. Mendebaldian barnegoera soziala bebai lehertzear, egon da azken hilabeteotan, badekizue Kanadan gertatu dana, gobernuak botatzeko puntuan egon direla, estatu batuen bebai antzeko gauza batzuk gertatzen ari dira, eta Txina eta Rusiarekiko talka geopolitikoa lehertzear zegoen. Benetako leherketa gertatu da Ukrainiaren kontuarekin. Ukrainiaren gertatukoa gehi horren ondorioz, egon diren zigorren ondorioak eta bar. Eta horren ondorioz ikusten gara mundua erdi banatzen ari da. Eta hori neurri handi batean berria da. Ikusten ari gara krisi geopolitikoa bat gertatzen ari da, oso larria, banaketa ekonomikoa, erdi banaketa ekonomikoa, gerra monetario bat jarri dela martzan, eta mendebaldean, guretzat importantena dana, alde batetik dugu krisi ekonomikoa, ja muturreko egoeran geunden, orain ja ez dakigu oso zer gertatu behar lan honekin, atzerapena eta inflazioa hori ziurtatuta dago, eta ez egonkortasun politikoa.
krisi geopolitikoa, batez be, Ukrainian gertatutakoa, ez? Bueno, hori bai, sakoneko arazoa, argita garbi, ez da Errusia eta Ukrainaren arteko talka, ez? Baizik eta Errusia, Txina eta hortanen artekoa baizik. Horren ondorio sortu diren mesfidantzak, mehatxuak eta argita garbi dagoz krisi honen atzian, ez da? Claro, hortzeko katu behar dugu, balizko irten bidea ebai. Sakoneko arazoa hori bada, arido irten bidea, modu baten edo bestean, egon behar dela horrekin lotuta. Horregatik askotan izaten denean, akorde batera llegatzen badirela, Errusia eta Ukraina artean, bueno, horrek ez dago zertarako balio, ez badago akordio bat Errusia eta OTANen artean, edo Errusia eta Txina eta OTANen artean. Azkenean hori dago zebestela, modu baten edo bestean, gaia lehertuko da bide batetik edo bestetik. Eta hori da guk dekogun zalantza bai. Errusiaren arrazoiak egin daben operazioa argiak dire, beldurra nahi badozue. Pensatzen nahi dire, ja, OTANen erasoa, ja, bidean zegoela, eta, pum, reakzionatu dabe. Eurek horrela ikuste dabe, arrazoiak argiak, baina guk behintzat ez daukagu argia zein den helburua, operazioaren helburua zein da. Ez dakigu. Eta orduan galdetzen dauzkoenean, eta hori zer gertatu behar da, hau bai, hainbat hipotesi jarri daitezke mai gainean, baina ez dakigu benetan operazio militar horren helburu zehatza zein den. Bale. Bueno, Ukraina zatitutako herrialdea dela hori badakizue, bitxia bada ere, bitxikere moduan bakarrik, ez da? Hau da, operazio militarren edapena, inbazioaren edapena, eta ikusten duzuen nahiko bat datorrela hizkuntzaren aldetik dagoen maparekin. Ukrainaren zati honetan, Ukraina osoan hitz egiten da modu baten edo bestean Errusiera, baina Errusia nagusia da zati honetan, Errusia nagusia da zati honetan, eta Ukrainiera zati horretan. Orduan nahiko bat dator inbazioen esparrua horrekin. Baina bueno, hortik aurrera. Horren ostean gertatu dana zigorrekin eta zigorren aurreko erantzunekin eta herrialde batzuk eta besteen arteko harremanetan egon diren lerroketekin, ikusten ari gara, horrein arte esan dugu, esaten ari ginen mundu multipolar bateruntza goiazala, baina ez dakigu zer gertatuko dan epertain edo luzera, baina ontsa bertan ez da hori gertatzen. Mundu bipolar batean kokatzen ari gara eta oso bizkor, aste edo hilabete batzuetako kontuan. Ikusten ari gara, alde batetik, Europa eta Estatu Batuetan oso estu lotzen ari direla, hau da, Europa teorian gero eta autonomoa izan behar zala, alderantziz, oso mugimendu argiak hartu direla bai arlo politikoan eta militarrean, baina baita ekonomikoan bai, Europaren ekonomia askoz gehiago lotzeko Estatu Batuen ekonomiarekin. Orduan argi dago, hor bloke bat sortzen ari dela, hor OTAN eta OTANen aliatukin, Japon, Australia eta bar, eta bestaletik herrialde gainerakorrak, lehen aipatu ditugun herrialde gainerakorrak, gehi garapen bidean dauden gehienak. Bueno, ikusiko dugu, oso egora aldakorra da, baina Afrikan gehienak dire, Errusia eta Txinaekin lerrotzen ari direnak, Hego Amerikan ez dago orain arte oso argi, baina argi dago herrialde guztiak, herrialde hoiek, bai Txina, Errusia, Estatu Batuak dabiltzala, orain arte, aste edo hauetan zalantzan egon direnak presionatzen. Pakistanen badakizuen, olaiteko iaia estatu kolpe bat egon da. Hasi da, Estatu Batuak oso bizkor mugitzen, Pakistango oraingo gobernua oso ondo moldatu dalako orain arte Txinarekin, Errusiarekin, eta gobernu hori aldatzeko. Presio oso ondia dauz, adibidez, Mexikon. Mexiko, zergatik, López Obrador oso ondo moldatzen dalako Errusiarekin, baina, klar, Mexiko da, Mexikoa, eta Estatu Batuen influentziak oso ondiak dire, eta presioak ikaragarriak izaten ari, baina hori gertatzen ari da herrialde askotan. Ziurazki horrekin lotuta dago, bai, Espainian egondan mugimendu arraro horrekin Sahararekin. Zergatik, inok ez zuen ulertzen, nola, justo horren beste arazo egonda energia iturriarekin, energia enpresioarekin, eta batean Espainiaren gazaren hornitzaile importantianeren aurkako erabaki estrategiko hori hartzea, Argeliaren aurka. Eta hori, zergatik, argi dago, hilabete hauetan, aste hauetan,
ekonomia baino asko oso importanteago dela politika, geopolitika konkretuki. Eta orduan, danak aurre ikusten ari dire, ez bakarri zakit dekada politiko, igual mundu gerra maila aurre ikusten ari dira, horrelako zer, baina oso bizkor hasi dira dana posizionatzen. Eta kasu honetan, Afrika oroar gehien bat Errusia eta Txinaekin lerrotzen ari da, hor salbuespen oso argi bada Moroko. Eta, klaro, Morokorekiko harremanak estutzeko erabaki hori edo neurri hori hartu behar zen, argi eta garbi. Bai, ematen dago hori dela horren arrazoia. Baina, batez be, ikusten egara mundua, aste hauetan, hilabete hauetan, zatitzen ere da bitan. Eta oso modu bizkorrean. Horrekin batera, ez da bakarrik bitan merkataritza mailan. Hau da, zigorrak dagoz alde batetik, zigorrak bestetik, nik ja ez dautzut onartuko produktu edo zerbitzu hau, nik ez dautzut hornituko produktu hau edo zerbitzu hau, ez da bakarrik hori. Gerra monetario baten sartu gara. Eta ja, hainbat mugimendu gertatu dire, ez da kontu berria, zaharra da, herrialde gainerakorren aldetik, emergenten aldetik, lehen esan dugu uste dut, gero urteak dabilz urrea erosten. Urrea erosten nolabait euren monetak balio errealean oinarritzeko. Nolabait alternatiba moduan guk mendebaldean ditugun konfidantzazko moneten aurrean. Gogoratzen zari lehen esan duguna, ez da? Gure moneten balioa da konfidantzazko balioa. Hau da, ez dago balio reala atzetik, bakarrik konfiantza daukogu, banku zentralak ez da bela abusatuko. Eta abusatu dabe, etengabe, azken urtetan. Hori gure monetak ez dira jauzi, ez dabe porrotekin, alternatibarik ez dalako egon. Baina orain argi eta garbi, justo momentu horretan, ja hasi dira Errusia, Txina, India eta bar, nolabait mugitzen, nolabait dolarra kentzeko euren arteko merkataritzatik, eta moneta alternatiboak martxan jartzen, errubloa bera modu batean, ez ondino urre patroiaren bidean, baizik eta modu batean urrearen balioarekin lotzen, eta bar. Urrearen referentzia oso importantia da edo zein monetaren txat. Ze aukera ematen dautzu zure moneta indartzu mantentzeko, naiz eta zure ekonomia txartu jun. Zure herrialdean arazo politikoak, estrategikoak, ekonomikoak daitezke, baina zu kompromiso badakozu, zure monetaren truke hainbeste urre emango dozula, eta orduan, erosleen txat balioa, benetako balioa hori da. Ez zure banko zentralak egiten duena edo zure ekonomiaren bilakaera. Ulertzen duzue, ez? Horrezatik, hori da, nolabait, moneten balio reala emoteko tresna bat, ez? Eta orduan hori ikusten ari gara, benetako, ja, nolabait, azpian egondal burruka, izkutuko burruka bat, ja, orain, aste hauetan hasira lertzen. Euroa eta dolar alde batetik, joan eta rublo bestetik, eta bitartean urrea 100 punturaino sartuko dan burruka horretan, eta batzuk kriptomonetak aipatzen dabez. Urrearen antzaizko funtzioekin edo. Baina batez be urrea da planteatzen ari dana. Hau esan dugu, ez da? Orain arteko monetak, Nixonen garaitik aurrera, neoliberalismoan zehar, konfidantzazkoak izan dira, lotura herrialik gabekoak, baina mendebaldeak horretaz abusatu du, etengabe. Hori posible izan da, lehiakide monetario bat agertu ez dan bitartean. Mehatxua herrialde gainerakorrak urrea metatzen ibili dira hainbat urtetan. Oraingo egoerarako prestatzen. Etengabeko keinuak dolarretik ies egiteko egin dabez, baina ointxe bertan hasi dira prozesu hori lehertzen. Errubloa, joan, rupia eta bar, denon atzetik urrea, lehengaiak eta balio realak ipintzeko bidean. Hori da dolar eta euroren aurkako eraso oso zuzen bat. Zer gertatuko da? Eraso zuzen bat da. Hori ikusiko dugu. Horren ondorioz, etorriko da, segituan, apurketa ez bakarrik izateko ondasun eta zerbitzuetan, bezik eta fluju finanzieroetan bebai. Zergatik, zeia herrialde batzuk azten badire euren monetak balio errealean oinarritzen, moneta batetik besterako flujoak segituan hasiko dira mugitzen. Dolarretik eta eurotik moneta horietara.
Bueno, krisi ekonomikoa. Neoliberalismoa agortuta, ja esan dugu zergatik, ez? Gain sorpetzea, finanziarizazioa, krisi demografikoa, betiko politiken amaieran gagoz, hori argi dago, zakigu hilabeten kontua da, edo zer, inflazio eta txeraldiaren artean aukeratzeko opzioak agortuta dagoz, eta horrean ja badakigu aurten biak egongo direla ziur asko, ez? Oraingo zalantza ez da horren bestea txeraldia edo inflazio egongo den, baizik eta bi horietako bakoitza noraino helduko den. Eta sistema ekonomikoa noiz lehertuko den. Datu interesgarri bada, lehen inflazioarekin lotuta aipatu duguna, igual edabidetan, etengabe, entzuten ari gara hilabete hauetan, banku zentralak euren buruak kokatzen ari dira inflazioari aurre egiteko, eta dira hitzak. Egingo dabe, esan dabe egingo dabela, baina ez dabe egin. Eta inflazioa ja badago 100%, eta jarraitzen dabe politika inflazionarioekin. Interes, Europako Banku Zentralak esan dago, udan partean jamaituko dugu aktiboen erosketekin, eta urtearen amaieran hasiko gara igual interestasak apur bat igotzen, eta inflazioari aurre egiteko neurriak prestatzen ari dire, baina momentu honetan ondino, inflazio, 100%, eta ondino jarraitzen dugu politika inflazionarioekin. Bale. Krisi soziopolitikoarekin, zer esan daiteke. Pandemiak lehenago eta gerran gerozeago, lehundutako mehatxua, hori lehen esan dugu nola baita, ez da? Zergatik da zan COVID-19 aukera historiko paregabea nolabait sistema aldatzeko? Posible dalako hartzen diren neurri gogor guztiak nolabait pandemiarekin lotzea. Eta, gerra batekin antzeko zer gertatu daike, hilabete hauetan, aste hauetan, hasi da gertatzen. Ematen dago horrelako egoerak dana justifikatzen dagoela. Edo nahi baduzu oso zaila da, ezberdintzea hartzen diren neurrien artean, zein dago benetan lotuta gerrarekin edo pandemiarekin, edo beste arrazoi edo beste arazo estrukturalekin. Estatu Batuak erdi banatuta dago, trumpismoa eta gerraren alderdia izendatzen dabe batzuk. Trumpismoa maila geopolitikoan oso jarrera realistagoa hartu dago, oso agresiboa izan da, agresiboa, baina zan ez intervenzionista. Intervenzio militarren aurkakoa zan, eta euren planteamento, America First planteamento horrekin, euren planteamento zan, batez be, gure helburua da, ziurtatzea Amerikako ekonomia berriro berpiztea, oso planteamento positiboa zen zentsu horretan. Ero esaten ari dira, trumpismo alde batek, hemen normalian ez duguz gauzak horrela ikusten, baina hori ikusten trumpismo alde batetik, gerraren alderdia. Zein da gerraren alderdia? Gerraren alderdia nagusia da orain alderdi demokrataren barne, eta alderdi republikanoan gutxiengoan dago. Gerraren alderdian zeuden adidez Bush eta horiek, ez? Bush, Cheney eta barrez. Baina, argi dago, hor benetako gerra batean sartuta bi hildoen artean. Eta Europa, badakizu ezelako nahazte dekogun, herrien artean eta bar, nolabiteko politikak adosteko eta bar. Nik uste dut importantea dela bai, nolabit beti aztertzea hainbeste mehatxu eta ikara eta arriskurekin batera, aukerak, bai kontutan hartzia. Eta nik uste dut teorian badagozala itxaropenerako aukerak. Atzera begira bai, hori aztertu gendu noin gutxi aurrerapen teknologikoarekin lotuta. Aurrerapen teknologikoak tresna paregabekoa izan daiteke, batanok hobeto bizitzeko. Bizitza hobeago, zoriontsuago eta izateko. Baina aukera bada, ez dau bermatzen. Garapen teknologikoak ez dau bermatzen berez bizitza hobeago bat. Da tresna bat jakin behar dugu irabiltzen. Eta orduan, garapen edo aurrerapen teknologikoarekin gertatzen den moduan, hainbeste gauzekin gertatzen da, ez da. Garapen teknologikoan teorian, mai gainean dago aurrerapen batzuk, bata fusio nuklearra. Entzun dozu horretaz hitz egiten, ziur asko. Horien arteko indar nuklearra, fisio nuklearra dela, horren oinarria da atomoak banatzean sortzen den energia erabiltzean, fusio nuklearra atomoak batzean sortzen den energian,
teorian garbian dago, arriskurik ez deko, asko indarra handiago deko, teorian arazo energetiko guztiak konpontzeko gai izango litzake, eta hainbat aurrera pauso emon dira, energia hori nolabait merkaturatzeko bidean, ez? Espekulazio diferenteak dagoz, batzuk esaten ari dira ja hemendik 10 urtera, beste batzuk 20 urtera bideragarria izango dela, baina hori lortzen danean, ja lortzen bada, prinsipioz daukogun arazo energetiko guztiak konponduta egon lirateke, eta bultzakada teknologikoa edo bultzakada produktiboa ikaragarria izango litzake. Baina, orain mai gainean ditugu robotizazio, digitalizazioa eta paregabeko oportunitateak dira bebai danok hobeto bizitzeko. Zergatik planteatu behar ditugu beti arazo moduan, ez da? Zergatik edabideak gauza horiek aztertzen direnean, segituan azten dire, baina esker robotizazioa martxan jartzen badugu, langabezia sortuko dugu. Eta holan gainera, hainbeste ikerketa zabaltzen da horrelako gauzak esaten, ez da? Baina, bueno, langabezia sortuko da, txartuko datzen badugu. Eta, klaro, batzuk, eta berrabiatzea handiaren atzian daudenak, bebai, hori izan da, bez da? Claro, robotizazio eta digitalizazioaren ondorioz, gizartea zatituko dugu. Batzuk orain arte bezala lanian egongo dira, eta beste batzuk langabezian, sari txiki batekin, hilabeteko gutxieneko soldata batekin edo dana dala, ez da? Eta orduan, estrategia horiek bultzatzen ari dire. Baina zergatik? Eta hori ez da konpontzen azten magara lan gutxiago egiten. Hombre, transizioan beti egon daitezke arazoak, ez da? Historikoki, edo merkatu berriak sortu dire, nolabait gaitasun horiek aprobetxatzeko, edo bestela, lan gutxiago egiten dugu, eta banatzen dugu dagoen lana guztion artean, ez da? Orduan, kontua da nola kudeatzen ditugun gauza, baina hor, aukera historiko paregabea ditugu, teorian zergatik ez lan egiteko azteko 2 edo 3 egun. Gogoratu lehen esan duguna emakumenen laneratze prozesuarekin. Ja, oin 50 urte, iparraldeko mugimendu feministak esaten zuen, eske emakumeen laneratzearekin batera, hasi behar gara lan egiten azteko 30 ordu. Azteko 30 ordu. Eta oin 50 urte. Orduan, gauzak modu baten edo beste baten kudeatu eskero, ondoriak oso diferenteak izan daitezke. Orduan, oso importantia da, arriskuekin batera kontuan hartzea aukera historikoak. Internet bera bebai, informazio eta komunikazio arloan herritarren autonomiarako paregabeko tresna izan daitezke. Jakin behar dugu hori erabiltzen eta bar. Eta herrialde gainerakorren mehatxuen aurrean bebai. Eurek planteatzen dabenak igual berraztertzea elitzak etxartu izango. Egia da, hemen gobernuak enpresa handien azpitik daudela, bai ala ez. Hori segurazki, ondorio ikarragarriak ditu gure bilakaera sozial, ekonomiko, politikoan, eta bar. Zergatik ez dugu aztertzen, hor aukera historiko bat daukogun. Igual arrazoia daukie. Segu etengabe gabiltza esaten oso demokratikoa garela, baina demokrazia bat da benetan gobernua enpresa handien azpian badago, hori ez da demokrazia. Demokraziak esan edo herrien boteria, herrien gobernua. Orduan, egon gertatu leike, hauteskundeak egotia, baina benetako gobernua ez egotia herritarren eskuetan edo herritarren alde. Hori nola lotzen da, adibidez, edabidea kontrolatzen. Edabidea kontrolatzen da iritzi publikoa, eta azkenian modu baten edo bestean hauteskundea kontrolatzen dira. Gutxo gara bera, baina esan nahi dut, behintzat hori aztertzeko kontu bat izan beharko litzakela. Eta baita ere, enpresa lehen aipatu duguna, enpresa publiko eta pribatuen arteko aukera objetiboki kudeatzea. Hau da, gauza bada ideologikoki bakoitzaren aurreritziak, baina gai izan beharko ginateke kasu bakoitzean objetiboki aztertzeko gizartearentzat zer den hobe, aukera pribatua edo publikoa, eta hori nolabait gauzatzeko. Hori da apur bat ondoria. Hori da. Eskerrik asko.